Jaun-Andreok, arratsaldeon, ongi etorri, itzuliak azken aurreko etapa du, itzulia aian da, aurtengo itzuliaren azken geltokia da aia, gaur eta bihar hemen izango da, Euskal Herriko itzulia, gaur lineako azken etapa esan bezala, eta bihar bakarkako saioa dute, gaur 155 kilometroko etapa ari dira egiten, oso etapa aldapatxua, goraberatsua, sailkapen nagusian gauzak estu daude, sailkapen nagusian Zumarrako Antiguako igoera ezkeroztik, 3 lagun dauzkagu denbora berean eta hiru horiek hor jarraitzen dute. Henao buru dutela, Henao, Joaquin Rodríguez eta Nairo Quintana denbora berean dauzkagu. Atzo Arraten amaitu zen etapa, oso etapa maila polita izan genuen. Atzo Arraten Henaok estu hartu zituen bere areriorik gertukoenak, Quintana eta Joaquin Rodríguez, baina azkenerako Jon Izagirrek egindako lanari esker, gauzak bestera batera amaitu ziren, Movistarren eta Katusaren zorionerako, eta, bueno, Henaok gaur izango du. Azken aukera, ibilbidea badago, Joaquin Rodríguezek berak ere esan liteke gaur izango duela azken aukera, errojoaren kontra errentxamar ibiltzen baita Kataluniarra, eta Quintanak ez dakigu zer izango duen, atzo Quintana justu xamar ibili zen. Azken aurreko etapa honetan, gauzak estu, azken aurreko etapa honetako zuzeneko irudiak eskaina horretik, atzokoak gogoratuko ditugu, atzo eguneko iesaldian, Pello Bilbao izbidi zen, besteak beste, iesaldi aurrutien eramantzuten Toni Martin eta Tom Danielson izan ziren, eta esan behar ditugu, Toni Martin aipatuta, gaur ere aipatu beharrean garela, 31 laguneko iesaldia baitugu, eta Toni Martin Alemaniarra gaur ere lasterketa buruan da. 31 lagun esan bezala aurrean, Euskaldunak 4 dira, Euskaldunak Movistarrek Igor Anton du, Astanak Mikel Landatzo atzerapen izan zuen, Murdiarrak eta Kajar Uralek hor ditu, Fraile eta Amez Txorroka, Mendia eta Tarteko Helmugak Kajar Uralenak dira, eta horiek defendatzera atera dira, bata zein bestea, eta ari dira helburua lortzen orain arteko mendateetan, biak izan baitira lasterketa buruan, Itziar pasa dute, ondoren Kalbario, Garate ere bai, eta hurrengo mendatea Urraki izango da. Xabier Sabiaga, arratsaldeon, ongi etorri. Ederra dagota, arratsaldeon permen. 31 laguneko iesaldia, Eskaik eta Katusak ordezkaririk ez, gainerakoek gutxienez ordezkari bat bai, sailkapen nagusian ez dugu esan, baina Molar aurreratuena, 3 minututik gorako atzerapen alkako finisekoak. Eta dena ikusteko dago, eta irrikaz, ja, aiako maldatzarronek bere bi igoera horiekin zenolako diferentziak egiten baldin baditu, helmuga honetan. Diferentzia hondirik ikustea zaila izango da, orain arte ikusi dugu Euskal Herriko itzuliak izan dituen mendate labur eta piko, eta luzeagoetan ere tarte oso txikiak izan direla. Edozen moduz nik uste dut behin eta berriro berretsi duela Sergio Luis Henaok bera dela gizonek indartsuena, horren adibiderik garbiena atzokoa izan zen, eta indartsuena bere baldin bada gaur gizonek indartsuenentzako lekua da, beraz tarterik izatekotan, zeren biharko erlojuaren kontrako saioaren zai inork ezin du egon, espezialista denak hain indartsu ez dagoelako, indartsu da dena hain espezialista ez delako, beraz uste dut Sergio Luis Henao edota Purito Rodríguez, bi favorito nagusiek gaurkorako hoiek dira, abildatua duen edonork egin beharko luke saiakera gaur hemen aia. Hemen gaur aian ikuskizun handia dago, profila erakutsiko dizuegu 155 kilometroko etapa, esan dizuegu etapa menditxo aldapa izango dute ibilbide guztian. Aiako maldatzarra 2008an ezagutu genuen aiako maldatzarra hau bitan igo behar dute, Zalaparte izango da, Zalaparte eta ikuskizuna, bestatik bertara jende asko jarraituko du, eta beno, zuek etxetik jarraituko modu izango dute, zuzen izango baikara, etapa amaitu bitartean. Ja, Xabiaga Antiguako horreneko igoeran ikusi ezkenuen irudirik. Ez du ikusiko, Fermin. Antolakuntzak neurriak hartu ditu eta ondo esitua dago, sokak ere jarrita daude, beraz benetan uste dut, kasu honetan, lehendabiziko egunean, antolakuntzari kritika egin genion gaur goraipamenak merezi dituzte. Esan bezala aurrenekoz 2008an igo zuen Euskal Herriko itzuliak aldapatzarra hau, eta bigarrenez 2011an. Eta gaur goizean, Joaquin Rodríguez galdetu diogu. Joaquin, gogoan handuzu, igoera, eta bertu egin, esan dit, gogoan, oso gogoan. Ni gauzak behin ikusita gogoan hartzen ditut, eta iakoa atzo igo izan banu bezala xe daukat, gogoan. Beraz,
Badak zer egin behar den, Xabiaga. Bai, eta sasoi honean dago gainera, bi etapa garaipen lortu ditu, berarentzat horrelako amaiera bortitz eta pikoak osonak dira, kontua da, bere antzeko pedal kolpearekin, edo are indartsuago dagoen aurkari bat izango duela, Henao horregatik iruditzen zain niri, gaur seguraski salkapen nagusiari begira behintzat, gehien bat, Henao eta Purito eta Henaoren arteko norgehiagoka ikus genezakeela. 2010an Joaquin Rodríguez bere izan zen lasterketa buruan, 2010an gero etapa hori hona baitu zen, Joaquin Rodríguez irabazi zuen etapa, itzulia Contadorrentzat izan zen. Ea gaur, zein nagusitzen diren aldapatzar horretan batetik, eta gero helmuga bigarren igoeran izango dute, bigarren igoeraren amaieran izango dute. Hemen, esan bezala, itzulia dago jokoan gaur eta bihar bakarkako lana dute, gaur dute azken aukera honen bestez, talde babesean, taldearen laguntzarekin egiteko, atzoko ikaragarria Jon Izagirrek egin zuen, atzo arrateko igoera horretan jendea zabalik utzi zuen ormaizteiko anaietan gazteenak, Euskaldunik onena dugu sailkapen nagusian, kontuan izan bihar erlojupeko saioa dagoela, eta Jon dabilen bezala ebilitau, Saidaga, Erne Jonekin, ohorezko postu bikain bat lor dezakeelako. Inolako zalantzarik gabe, uste dut bere buruarengan konfiantza behar duela, segurtasuneri behar du, zeren Jon Izagirre hor sailkapen nagusian ondo kokatuta dauden artean, bera eta TJ Van Gardenen dira erlojuaren kontra ondoen ibiltzen direnak. Ibilbidea, beraientzat ez da egokia, baina besteentzat ere ez, beraz uste dut oso gizon seguruak izanik, eta gaur atzerapen handirik izaten ez baldin badute, Jon Izagirrek inoiz lortu duen posturik onena lor lezakela Euskal Herriko itzulia. 31 laguneko taldea lasterketa buruan Katuxa eta Eskai izan ezik gainerakoak gutxienez ordezkari batekin, eta hor Euskaldunak esan dizuegu, Amets, Fraile, Anton eta Landa dira, 31 lagun asko dira, errenta, ia 4 minutuko adune honetan iesaldia, jodezagun errepidera hor behar du Alfonso Arroyo bankideak. Alfonso, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi, horrela da 31 gizon lasterketa buruan, urrakin gora da lasterketa, zalaparta izan dugu hasieratik, kosta da iesaldia egitea, lehenik Amets urtaratik Belens aurrera jo dute, gero 17 gizon gainatu zaizkie, azkenean 31ko iesaldia osatu dute, tartean azkenak 3 gizon sartu ditu, Movistarrek beste bi, 5 Saxo beste bi, eta Skaik ez du bat ere sartu, eta tartean Soren zen, eta bidez, gurekin da Patxi Bila, 5 Saxoko zuzenaria, arratzaldeon Patxi. Arratzaldeon bai. Bi gizon sartu dituzue iesaldian, ia 4 minutuko errenta. Bai, hori zen gaur eguneko, bargoizeko, taktika edo, alik eta jende gehien sartzea iesaldian, genekin eurenik iesaldi zabala ingo zela, eta sortu dugu bai Bruno eta bai Frisanker, 30 lagun bide, eta bertan, iesalditan ederki mugitzen den jende hauni ez, dago Mikel Landa 5 minutura, eroton ere bai Martin hor dago zago da zurrutxi, eta nik uste da, Eskaiek horrela utziko baitula 4 minuturen bueltan, eta aurrera ikusiko dugu, ez? Eta zui dagokienean, Maikarekin, uste baino hobeto dabile poloniarra? Bai, aurten bai Paris izan eta bai ezen ibili uste ginonen mailan, baina guain atzera ere bere maila berraskuratzen ari da, eta berez, ondela biegun ederki biletzen, atzo aldiz da ezan ondo, eta gaur aiako elmugu hartan abertzen mozarrotzen den. Polita dago itzulia? Bai, polita dago, beti bezala aitzaiatua, gaur, aitzirekia ere bai, eta ikusten dugu iesaldia hor aurrean dago, gero atzian alkapen orokorreko jendia, eta bai, polita, beti bezala ez gainera urtean eguraldiak ederki laguntzen du, eta nik dut ikuskizun zoragarria. Eskerrik asko, Patxi. Zuei. Patxi berak ere ondo ezagutzen du, aiako mandatzarra 2008ko itzulian, Patxi Bila hemen ibili zen, gurekin batera aurreneko sartu zutenean, aldaparen zailtasunak bertatik bertara ezagutzen, bera eta Juan Garate izan ziren egun hartan. Guretzat, igoera egin zutenak. 31 lagun iesaldian, jende asko, sailkapen nagusiai dagokionez, gogoratu Molar, Kofiseko Molar da aurreratuen nahia 4 minutura dago, urrena berriz Mikel Landa gatzo galdu zen denbora, Astana, Mikel Landarekin gaur, lasterketa buruan, Astanak beste bi ere badaramatza, Añoli, hor duzu Añoli, eta Tara Amae, Estoniarra ere, iesaldia harrapatuta gaur.
Slakter eta Danielson lasterketa buruan dira, Garmineko Tondainesen honen bestez, bigarren egunez jarraian, Toni Martin bezalaxe, eguneko iesaldi harrapatuta, Kajarurale erregeak esan dizugu, Amets eta Fraile, eta hirugarren batere badu Kajaruralek, Antonio Molina, Horikak Inpeidu, Movistarrek, Igor Anton eta Giovanni Visconti, Iame Reichenbach, Inkov Saxok, Patxi Bilak, Pires eta Sorensen daramatza, Loto Jumbok Van der Lichtke, Toni Martinez gainera, Etix Quick Stepek, De la Cruz sartu du iesaldian, Etixek gaur bi baja izan ditu, Mersman eta Carlos Verona ez dira gaur abiatu, Loto Sudalek bestalde, Tim Wellens, Galopan, eta Berbaek egaztea ditu gaur lasterketa buruan, Lamprek, Bono, Agebierrek, hiru gizon eta tartean harritzeko bada ere, Carlos Alberto Betancourt, gaur lasterketa buruan da kolombiarra. Betancourt, Montaguti eta Xerel daramatza, talde frantziarrak. Bagot, Roseto eta Molar, beste talde frantziarrak, Kofidisek, Roan Deniz, BMZek, Arredondo eta Loan Didier, Trekek, eta 31garrena Konti da. Bueno, eta Lanprekoa eta pelotoi buruan Sky. Oraintxe dira lan erdietan, urrakin gora doa itzuliko azken aurreko etapa, helmugarako 80 kilometro goratu gorko etapak edun da 55 dituela, atxedenik ez dutela izango, urraki, urna berriz, alkiza, eta gero sartuko dira hemen, haia inguruko ibilbide honetan, 3 aldiz, igo behar dute, Maldatzarra bitan, horatu bigarrenaren amaieran, helmua pankartarekin topo ingo dutela, bete-betean. 4 minutura doa errenta, beno, hortxe izango da langa, Osabiaga hortik gora erne. Edozen moduz uste dut gaur etapa berean bi joko ikusgen itzazkeela. Alde batetik etapa garaipenaren zeren aurrean garailea egon liteke, maila honeko txirrendulariak dira eta beste kilometro puska batean, 4 minutuko tarte horri eusten badima diote kontuz, atzean lanen ari direnak ere nekatu egingo dirilako, gaur kontrolana ezartzeko oso hilbide gaiztoa da, izugarri nekatzen den horietakoa, baina kontua da, salkapen nagusian beti ere, ena hori, Quintanari, Purito Rodriguezi eta ondo dauden gizonei halako enbarazurik edo bakoitzak duen postuari espadima diote inolako urraturik egiten, litekena da garaipena aurren egotea. Beraz, uste dut, 4 minutuko langa horretan, ikusi egin beharko da zenbat kilometro egiten dituzten, baina kilometro dezente egiten baldin badute, Itzuliko azken aurreko etaparekin gara zuzenean, laster jarraituko dugu aurre zira arkintzat tartetxo bat egingo dugu. Eguneko 4. mendatean, urrakin gora, 3 bat kilometro gaten zaizki. Urrakiko mendate pankartako. Montaguti, Agedierreko gizona, Agedierre irurekin da eguneko iesaldian. Tim Wellens gaztea, eta hau da saikaten nagusian, ondoen kokatua, Molar, 3 minutu eta 22 segundura dago, Kofidiseko frantziara, Mikel Landa astanakoa. Gustora dago, Fermin, gustora dago Molar. Aixe dikoa lamaten du eta salkapenak eta egoerak eskaintzen dion zabaldintza kontutan hartzak, gustora dago. Bueno, izango, ezala, maiatoria, minuetan. Gero ez izango. Eta Sky pelotoi buruan, horatu Sky eta Katusha ordezkalirik gabe direla, 31 laguneko taldean. Eta normala da ordezkaririk ez izatea. Beraiek kontrola nahi nion egitekotan pelotoian egin behar dute. Beraz, hori itzuli handietan ere askotan ikusten dugu, benetako liderra duen taldeak, bere taldekide guztiek inguruan nahi izaten ditu edozein gauzak gertatuta ere. Eta gainera, naiz eta Movistarrek esate baterako ordezkari padi bat aurrera bidali dituen, ez dira kezkagarriak ez ena horentzat, ez Purito Rodriguezentzat, beraz, iesaldian norbait sartzea, ez da inoiz kaltetan izaten, baina horrek, batzuetan, zuzeneko aurkari ere ez di aparteko kalterik eragiten. Urraki orain urrena, orain 2 urte igo zuen, itzuliak errada izan zen lasterketa buruan. 31 laguneko taldetxoa, Viscontirekin eta Igor Antonekin Movistar Quintanarekin
oso favorito zela abiatu zen Bilbotik eta ustekabean eta ikuskizunaren mesedetan pareko arerioak azaldu dira astean zehar Quintanaren aldamenean. Henao eta Joaquin Rodríguez. Nik uste dut Movistarri kukuako gerjo diola, eta Movistarri bakarrik ez guri ere bai. Gurea ez da hain harritzekoa, zen nahi dut guk aurreikuspenak egiteko garaian erreferentzia batzuk ditugu, taldeetan beste batzuk dituzte, asko zenez zuzeneko informazioa eta zehatzagoa dutelako, objektiboagoa, eta horregatik da harritzekoa behar bada, Movistarrek hasieratik erakutsi duen lanak gero izan duen saria. Oraindik ez da itzuli amaitu eta behar bada irabazi egingo dute, baina nik uste dut hasieratik Movistarrek egin duen lanak erakusten zuela nagusitasuna handiagoa izango zuela Nairo Quintanak, eta neuk halaxe uste nuen. Baina askotan esaten dugu, ustekabeak pozgarria direla, eta pozgarria da kasu honetan bestela Nairo Quintanarei egozten genion nagusitasun hori lehendabiziko egunetik edo mendate serioak agertu diren unetik erakutsi izan balu, lasterketa hilda geldituko zen ikusminik gabe, arlote xamarra, eta horrelakorik zorionez ez daukagu. Bizi-bizirik dago, oraindik inork ez daki Euskal Herriko itzuli hau nork irabaziko duen. Batzuen alde egingo dute. Beste batzuek, beste bat ikusiko dute. Baina jakin, ez dago jakiterik nork irabaz dezake. Abantaila, hiru lagunen dute besteekiko. Henao, Purito eta Quintana denbora berean daude, gero Eskarponi dago 7 segundora, gero 6 lagunez osatutako taldetxo bat, 10 segundora taldetxo horretan, Molema, Zakarin, Van Garderen, Jon Izagirre Euskaldunik onena, Simon Yates eta Simon Espilak. Eta ustekabekoak asko dira termina esango nuke. Euskal Herriko itzuli honetan, esango nuke ez Euskal Herriko itzulien bakarrik, baizik eta urte osoan itzuli batean izan den ustekabeko kopururik handiena ari garela ikusten. Nere ustez, eta zintzo hitz egin da, Henao, liderra, maila honetan ibiliko zenik ez den uste. Bera ona dela badakigu, baina itzulia modu honetan irabazteko moduan egungo zitekenik nik ez den uste. Mikele Eskarponi hain ondo ibiliko zenik ez den uste, orain arte ez zuelako ezer erakutsi. Iraganean bai, maila honeko gizona da, eta hau giroa balitz hor ikusiko genukeen esate baterako, baina Euskal Herriko itzulian ez. Zer esanik ez, Ilnur Zakari. Eta erne gizon honek behar bada ustekabeko ondi eman lezake eta, badakit orain urte batzuk egin behar dela atzera, baina juniorretan eta 23 urte zazpikoetan, erlojuaren kontrako saioetan sekulakoak egiten zituen. Eta orain dela 2 urte Errusiako erlojuaren kontrako txapelduna izan zen. Beraz, atzo, arratengoera, Henao ondo ibili bazen, etzen okorrago ibili Ilnur Zakari. Eta erlojuaren kontrako ezaugarri hori baldin badu, erne gizon horrek edozein gauza egin dezake eta. Eta uste dut, ustekabeikorik handienako horiek direla, eta orain arte, itzal txamarrean egon den arren, TJ Van Garderen eta Jon Izagirre gaur hemen ze emaitza duten kontutan oraingoz hartu gabe, uste dut aintzat hartu beharreko gizona direla biharko erlojuaren kontrako saioari begira. Gaur uste dut hori bai Van Garderenek eta behar bada Jon Izagirrek ere atzerapen txiki bat izan dezaketela. Baina ez akaso erlojuaren kontrako saioan guztiz jokoz kanpo gelditzeko adineko atzerapen. Joaquin Rodríguez ez zaipatu zabiarra. Eta Joaquin Rodríguez zalantza zen, ez daikenekien zertarako gai izango zen, eta uneko goltalde baten utzi beharren izan zen, gaixatuta. Azken orduan sartu zuen itzulia bere egutegian, eta gaur Marino Lejarretarekin kontutan, Eibarko izteran, eta Joaquinen gaia atera da, eta Marino agaitartu dit. Joaquinekin egon zera Bilbotik abiatu horretik, eta amistade eta aldean egon ziren. Sakona daukate, elkarrekin, eta ala, esan hemen zion, oso ondo nago Marino. Jakin egin zen, zer modu zen, Joaquin bere geldialdiaren ondoren, ziretik egindako kontzentrazio horretatik bueltan, eta oso ondo nago Marino. Eta Marino zen, argi diri oso ondo nago, esan ganerako, eta oso ondo dago. Eta erakutsi egin da. Nik uste dut edozen moduz, Purito Rodríguez geixiago aipatu dugula. Purito Rodríguez aipatu dugu, eta esan ditugu gainera, zergatik egin ditugun bere aldeko aipu horiek. Purito Rodríguez normalean mendatetako, edo altuerako konzentrazio egiten duenean oso ondo egokitzen den txirrendularia da prestaketa mota horretara, eta handik itzultzen denean, eta oroar, lasterketa gehienetan agertzen denean, maila oso honean egoten da. Horregatik, ez behar bada 2 etapa garaipen irabazi eta maila horretan, baina, aipatu genuen, antiguan bertan ere, protagonista izan zitekela, eta nik uste dutan
bere maila eman zuela eta geroztikako guztiak ura berrestea ekarri dutela. Eta batzuk aipatu dituzu, Xabiaga, bestaldean azaldu zaizkigunak aipatu behar ditugu, esaterako Kiakowski, gehiago biliko zera uste genuen. Asko. Perot bera, gehiago izango zera uste genuen. Thibaut Pinot. Iazko referentzia genuen, iaz podiumean izan ziren bat azin bestea. Eta nazioarteko kriterionekoa, Fermin ura ere bai. Thibaut Pinot ere bai, aurrerago, biliko zera uste genuen. Baina, aipamen hau eginda, eta atzo biok aipatu genuen, mikrofonotik kanpo, gerora ala suertatu zelako elkarrizketa, litekena dela nazioarteko kriterionak garai batean, orain dela 5, 10, 15 urte, oso proba garrantzitsua zen, eta maila handiko lasterketa zen. Eta azken urte hauetan uste dut zertxo bait behera egin duela, eta bereziki aurten esango nuke. Ez baita kasu esoilik Perodena eta Thibaut Pinorena. Baizik eta Fabio Felinek, Gasteizen irabazi zuenean esan genuen, nazioarteko kriterionean erlojuaren kontrako saio irabazi zuen, eta mendatean amaitu zen etapan 5. postuan sailkatu zen. Eta gero Euskal Herriko itzulian ikusi dugun mendatetan asko sofritu duela, atzeratu egin dela, eta antzeratxu ibili dira Perot eta Pinot, eta biak izan ziren aurren eta bigarren nazioarteko kriterionean. Beraz, hango bi honenak pelotoi honetara ekarri, eta bi hoiek ez ezik han protagonista izandako beste gizon bat, hain ondo ibili eztenean, uste dut, nabarmena dela, Euskal Herriko itzuliak gaur egun duen maila, eta nazioartekoak duen mailak, ez daukala zer ikusirik. Eta hori esan da, esango nuke, Frantziako lasterketak batez ere Frantziarrentzat geratu direla. Eta Frantziako lasterketa hundiak ere bai, nazioarteko kriterioa, ez da World Europa baina Paris Niza hor daukagu, eta aldiz, jendeak Italiako egutegia lehenetsi du, edo ari da lehenesten azken bolada honetan. Bilankideok. 4 minutura pelotoia, Alfonso Arroyo aurrera. Aipatu duzu lehen Purito Rodríguez eta Aiako horma eta bera favoritoa aipatu dugu. Eta jende asko nahi izango du, garapen erabiliko duen gaur. Zumarragan gogoratu 28 erabilizuela, eta gaurko 28 erabiliko du Puritok. Berdintxua da, Berdintxua da. Esan nahi dute, platerako hortz bat ez da ia zertxore antzematen. Aurrean 28 edo 29 eraman, oso berdintxua da. Asko zer alde handiagoa dago, koroan 28, 29 edo 27koa jarri. Beraz, nonbait han gehitxo iruditu zaio eta puntu erditxo hori, askotan izaten daba zapatiletan ere, 43 edo 43 erdi, ez da alde handirik izaten, baina zertxoa ipai, horixe da, ez da hor 28 edo 29 jarri aurrean alde handirik ez da, ia bat ere ez esango gara. Mendibizekretako garapenak eraberiko dituzte gaur ere, Zumarrako etapan bezala gehienek, egintza lasterketa lehiatzen ari direnek, Aia, aurreneko 2008an sartu zuten Euskal Herriko itzulian, aian Alberto Contador izan zen lasterketa buruan, berak irabazitzen gero itzulia, eta 2010an Joaquín Rodríguez izan zen lasterketa buruan, eta 2010ko itzulia Chris Horner esatu batuarrak irabazi zuen. Urrakiko mendate pankatan pelotoia, 4 minutura pelotoia. Pelotoian gaur 125 lagun abiatu dira. Bi baja izan ditu 5. etapa honek, Ibar Kuntzaga enparantzan, jendez lepo egon den Kuntzaga enparantzan eta Usabeaga. Zeroi pentsatu beharra dago? Baizu. Espaldian, baina komentatu izan dugu irteran, zein arazo den gaur egun batetik. Lan egin behar duen zindean entzat, eta uste dut, ikustak bertatik ikustera biltzenen jendearen ere, erneagarri samarra dela. Ordu bata eta laurdenetan irtera, eta ordu bata jo arte, ara ez da inortxo ere azaldu. Jendean ordu eta gehiago zain, esaten dugun bezala, kukuei begira, zerle pentsatu behar dago, egia da, euria goian beheran ari duenean, eta hori ulertzekoa da, baina orduan ere ez da jenderik izaten zain. Ez horrela bintzat. Hor, behar bada txirrendulariekin hitz egin da, txirrendulariek badituzte lurralde beraien elkarteak, nazioarteko elkarte bat ere badago, eta segurazki txirrendulariekin adostuta,
behar bada ez litzateke oso ideia okerra izango, niri egoki iruditzen zait behintzat, epe bat jartzea gutxienez jendeak ikus ditzan edo bueno, gertutasun bat erakus dezaten. Garai batean oso gertukoa egiten zen txirrendularitza, eta badire urte batzuk, bate baino gehiago izan dutena, gaur egungo aldaketak, modernizazioak eta azpiegituren hobetzeak txirrendulariak aldendu egin dituela jendetik. Lehen, autoetan ibiltzen ziren txirrendulari guztiak. Eta auto batean 5 lagun sartuta, gura leku gogoikarria da, luz egoteko, eta danak atera egiten ziren, eta horregatik kalean egoten ziren eta jende artean zalen gandik gertu. Gaur egun azpiegiturak askoz ere hobeak dira. Autobusetan, haiz egokitua daukate, behar bezalako baldintza dituzte lasai egoteko, luze zabaletzan dare bai, masaje hartu nahi baut ere bai, kafetxoare antxe daukate, eta solasaldi lasaian egoteko baldintza guztiak dauzkate. Beraz, azken ordurarte ez dira irteten eta horrengatik jendearen gandik zertxoet urrundu egin dira. Hor behar bada orekatxoren bat topatu genezake txirrendulariek behar dituzten beharrak eta zaleek nahi dituzten nahiak neurri batean uztartzeko. Ez da kontua zirkoko animaliak balira bezala txirrendulariak beti besteren menera egotea, baina zertxoet uztartu daiteke azken batean ziklismoak zalearen premiere badauka, eta biztan da, zaleak ziklistak gertu sentitzearen ere bai. Hor, ahal izan ezkero, gutxienez, hitzegin egin beharko litzateke horrelakorik gerta ez dadin. Aztertu beharreko gaietako bat iruditzen zait bestela, txirrendularitzatik zaleak ere urrundu egingo dira, eta hoi ere ez dut uste hona litzatekenik. Beno, aldapa behera, Tolosara bidean, Goiat, Idani, gero Bentaundi eta Bentaunditik Tolosara. Bidani, hortxe dago, errezidalderako bide gurutzea. Eskuinera, kasu honetan ezkerrera txirrendulariak etorri diren zentzuen ezkerrera hartu ezkero, berriro Azpeitiara joateko bidea dago, errezildik behera haitxita. Eta orain hartu duten errepidea, Bidaniako zuzengunea, Albizturtik behera, Tolosara. Eta aurreko egunetan Euskal Herriko itzulia pasaden ibilbidean herri aipu batzuk egin ditugu, halako lekutan halako txirrendulari profesional edo horrelakoak, Albizturti pasatzen direnean, bat gogorak herri beharko dugu. Bai, eta orain gainera pelotuetik kanpora dabilena, pelotuetik edo karabanatik kanpora bintzak, Valentin Dorronsoro, urteak egin baititu, Valentin Dorronsoro, Albizturtarrak, ziklismoaren bueltan, azken urteak konta horren aldamenean, eta beno, pasadiren inguru horretan, orain Iñaki Etxeberria bizi da. Ona. Mekanikaria, Oiartzuarra. Saxoko mekanikaria. Oiartzen bizi da gaur egun. Valentinen honbait berak ez dakit, baina azia jarri zuen behintzat eta biloba badauzka bizikletan dabiltzenak eta Dorronsorotarrek oraingoz behintzat badute. Jarraipena. Oso bakutzitako bidean jarraipena. Etxera azkarra dute orain. Hau geizteko behar da, Usabiaga igotzeko baino. Ordizeko klasikoan igotzen dago eta Maninorentzat eta Neil Stephensentzat eta ez garai batean. Haientzat ez zuen zailtasun askori, baina beste askorentzat. Bidani eta mandu behi garai batean. Horregun, altizketako zirkuitoan egite ditu ordizeko klasikoak. Eta gero iaz gaintzako jartu zuten. Gure izan zen ekartzen. Azkenerako gaintzako. Hau egia behan dira, Albizturtikan behera. Uste dut Reinta Arama edela hau. Metro batzuk hartuta eta aldaparik handienak aurki jetxiko ditu. Bai, tranquiliok. Horrela. Gurekin José Luis Arrieta, Movistarreko zuzendaria. Bueno, José Luis, la primera pregunta obligada. ¿Qué tal está el Nairo? Bien, sin problema. Ayer tuvo algún problema en los últimos metros, antes no pudo seguir el ataque de Nau. Sí, la verdad es que bueno, se atacó fuerte ahí Sergio. Y luego en la parte final, en la llegada, ¿no? Que él ya se la conocía de la vez anterior, pues ahí tuvo un problema con la cadena y no pudo disputar la etapa. ¿Y para hoy? Bueno, a ver, de momento parece que la etapa va a estar cara con todo ese grupo que va adelante.
con todo el grupo que va adelante parece que la etapa estará cara, pero bueno, veremos aquí de aquí al final si se acelera esto y a ver cómo llegamos allí. Eskerrik asko, jaizenari garata. La pabera, pelotoia abiedura hundian orain. Atoko zuzeneko ez ginen ohartu Sabiaga, eta hori Joni Zegerrek esan da jakin dugu, Nairo Gatzoa katearekin eta arazak izan zutela azken metroetan, eta ze bestela Jon bera ere, Jon Bizkorra da, bai. Jon bizkorra da. Bizkorra eta horrelako ailegaera bihurrietan maisua. Bai. Edo zen moduz, orain ez dut lehen baikortasun nuen guztia ezkortasun bihurtu nahi, baina Nairoren arazoa gehiago ikusten duenik katean baino gehiago, enaok pozuenean gertatu zitzaionarekin. Saiatu zen, beratzetik joaten, eta hankaltxea behar izan zuen itoko espazen. Beraz, katearen atzo bitxikeri bat izan daiteke, gau segurazki katearen arazorik eta ez izango amaieran, han arazo izan edo ez azken batean gertatu beharrekoa gertatu zen eta indar erakustaldiak eginda zeuden. Uste dut bere arazoa atzokoa errepikatzen baldin bada, gaitasun eza edo inao adina ez izatea gehiago izango dela atzoko bitxikeri hori. Bentaundin lasterketa burua, 31 lagunez osatu da gaur eguneko iesaldia Ekapen nagusiari dagokionez, 3 minutu eta 32 dago, 31 laguneko talde horretan doan. Aurreratuena Molar, Gofiseko Molar. Gofisek 3 sartu ditu. Astana Irurekin da, Añolirekin, Aramaerekin eta Mikel Landarekin, Astana Eskarponirekin ari da lehiatzen sailkapen nagusia. Mikel Eskarponi, gutxitan izan da itzulian, behin aurreneko 10etan amaitua da Euskal Herriko itzulia italiarra, aurten oso lasterketa polita ari da egiten. Eskarponi bera ziklista erasokorra da. Bero xamarra, Fermin. Hemen halako agerraldirik egin ezpadu ere, egia da, eskalde oraindik Eskarponi eunekonean egoteko. Falta dela. Ez dela oraindik ailegatzen Henao Purito eta Quintanaren. Ez dago Eskarponiren urte sasoia. Ez. Aurreko urtetan ere esan genuen, uste dut 12. postua zer dauka Euskal Herriko itzulian ona. Haraki guztela asko etorri izan, baina itzulia hundietan ibili izan da Mikel Eskarponi eta itzulia hundietarako prestatzen lan horretan, Euskal Herriko itzulia goi xamar tokatu zen zaio, eta horregatik ez da askorik nabarmendu izan, ez Euskal Herriko itzulian, eta ez garaitxu honetan jokatzen diren beste hainbat probetan. Eta atzo, esan genuen, 2012an, 8. postuen sailkatu zen Mikel Eskarponi sailkapen nagusia. Eskarponi giro gizona da, giroan ibiltzen dena, eta giroan atariko probetan, Trentinon eta mugitu izan da, gehienetan Mikel Eskarponi. Tolosan da itzuliko azken aurreko etapa. Lehen albizturren Valentin Doronsora aipatu badugu Tolosan, eta Tolosarra, baina Tolosan bizida eta aurki pasako gara bere jaioterretik. Abran Olano haundia bizida Tolosan, baina izatez Anoetarra da, beraz bakoitzari bere eman beharko diogu. Anoetan jaio eta Tolosan biziden euskal ziklismoak izan duen gizonik haundienetako bat bizida. Zikofeko bat erori da, minardu oso itxura larria dauka. Bai. Ara. Larria dauka. Ausper. Mugitezkela dago. Eta mugitzen. Medikoarekin dago, zendagilarekin orain. Bai, oso txiba txarralkorrak, begira. Ez du begiri zabaldu egiten, Eta segun orden... Zer izan da alkoitza aurrean? Ezkatzeko moduko erorikoa izan da.
Gauzatxoko gizona. Alfontxo, entzuten ari altzara? Non bai. Seguru jakin arte Fermin ez dugu izenik emango. Bada, zer duen ez dakigu, norden seguru ere ez, eta... Aurrean bidara matza, tinko fe, perrotuaren atxalden izan da nun bai. Aurrekoak irez eta soren zen dira. Soren zen. Eskatzeko moduko eroriko esan ezala. Egunero izan dira eroikoak, hau ordea, hau txusi oso. Oso. Mugitu dutenen ere gorputza guztiz zurrun zeukan eta begiak ere zituen nik uste dut, behintzat ikustekoen arabera zabaldu ere egiten. Hemen da peroteia. Fermin, Oliver Zauk da eroritakoa. Suitzarra. Oliver Zauk. Pertsunaren garaipen bakarroka. Lombardiko giroa. Pare bat ibazitzen. Talde gizona da Oliver Zauk. Hemen bien bitartean lasterketa burua goratuka jarrura hiru lagunekin dela. Frailea, Metxe eta Molinarekin. Tolosatik Anoetara bidean 4 minutuko renta buruan entzat 31 gizon lasterketa buruan iragarkintza beste arte bat, iragarkin ostean jarrituko dugu. Aiara bidean den azken aurreko etapa honekin. Alkizangora, lasterketa buruan Valerio Añoli, Alkizangora 31 laguneko taldetxoa, Oliver Zauk, eroritan min hartuta geratu da, zer jakin hortuko, aipatuko dugu, zer duen edo zertan den Oliver Zauk, Suitzarra. Etapako 5. mendate puntua garria da Alkizakoa. Astana irurekin da, hage bierrere 3 lagunekin. Goratu, Astanak aurrean lanean ari den Añoliz gainera, eta Arama eta Landa daramatzala, eta hage bierreko hor Xerel, eta hor ditu baita Montaguti eta Betankur. Betankurren aurreneko agerraldia da, aspaldiko denboretan. Mikel Landa David poliki. Oso poliki Euskal Herriko itzulian. Kontutan hartuta bera nolako arazoak izan dituen birusa direla eta ez direla. Uste dut Euskal Herriko itzuliak mendateak izan dituenetan onenen atzetik berehala agertu dela eta horregatik dago gainera iesaldi honetan bertan salkapen nagusian onduen kokatutakoen artean, molarren atzetik bera da onduen kokatuta dagoen gizona. Eta berriro diot, kontutan hartu behar da aurten taldeak egindako konzentrazioetan ezin izan zuela parte hartu, berak birusa izan zuelako, erabat ahulduta, eta entrenamentuetan, batzuetan oso ondo ibiltzen zen, oso ondo sentitzen zen eta marka politak eginez gainera, berak bere azterketa propioak egiten dituen lekuan bere burua proban jarritakoan, baina aurrena ondo errekuperatu ez eta pot eginda ibiltzen zen, gora bera hundiek izan ditu, oso berandu egin zuen debuta, eta hau lasterketa iaia bigarrena du, eta pentsa, maila honetan nola dabilen Mikel Landa Murgiar. Alkiz aurreneko zitzuliak, 82an igo zuen, Toni Rominger izan zen lasterketa buruan, 88an Boit izan zen, Boiteak irabazi zen etapa hura, Hernanin, eta Romingerrek aurreneko postuan pasatako hartan, segurazki etzen gandik gertu izango, baina Alegira joan behartuten gero, eta Alegira bitarten sprinter batzuk sartu, eta Asiate Saito nagusitu zen. Gero gohan da baso, Gauna. Hirugarren aldiz itzuliak mendate bigo zuenean, Zorega, Mikele Kopolillo izan zen lasterketa buruan. Kopolillo italiarra. Ondo borrokalari zen, Mikele Kopolillo.
Ondo latosoa, esango duke bakarren batek. Kalbarion, Omar Fraile, Amets Txurruka, Thomas Danielson. Eta gaur ere Caja Rural taldeko bikotea sekulako lana egiten. Begira, gaur iesaldian hortu sartu diren bi gizonekin dartsuenak, gehien abarmentzen ari direnak, atzo Pello Bilbaoren eguna izan zen, Hugh Cartier sartu zen, baina gehien bat Caja Ruralek horrelako iesalditan bi gizon izan ditu Euskal Herriko itzulienetan. Omar Fraile eta Amets Txurruka eta hortxe dago. Horren guztiaren saria. Garaten ere, Fraile eta Txurruka. Eta urrakin, Fraile. Eta berriz ere Amets, digarren. Txalotzekoa da benetan. Txalotzekoa Eugenio Goikotxeak zeinen ondo mugitu dituen bere ariak eskura izan zezakeen helburua behar bezala lortzeko. Saria ja ziurtatu du, Caja Rural errekeak Omar Frailerekin. Esan bezala itzulia alkizan, 1989an, behinez, bitan pasatzen. Aurreneko etapan, Kopoli izan zen azterketa buruan, eta bosgarren etapan Jose Luis Rubiera izan zen buruan. Gero 2001an igotzen alkiza, itzuliak Astarlo izan zen azterketa buruan, eta pasatzen asteasun bukatu. David Rebelin egira bat zuen. Eta orain urrena 2008an izan zen itzulia, denbate honetan, eta Egoi Martinez izan zen iesaldian lasterketa buruan. Eta Igor Astarlo aipatu dudanez, espaldiko bat ez gaur agurtu izan dugu Igor, Australiatik etorri berri, betiko bizikletan hilabete egin eta gero, Australialdean, eta esan digunez, Italiako giro egiten da, Usariaga, motozale, bueno, bera gainera motoarekin. Gauna. Aurreneko motoa izango omen da Italiako giroan Igor Astarloa. Lasterketa buruan dugun taldea zerrendan hortxe duzue, 31 gizon. Iruna gizon, Caja Ruralek, Loto Sudalek eta Agedierrek sartu dituzte. Eta ordezkaririk ez dutenak Eskai eta Katuxa dira. Sergio Luis Henao eta Joaquín Rodríguezen taldeak alegia. Movistar Quintanaren taldea bilagunekin da, Antonekin eta Bizkontirekin. Alkizangora. Beti ez zurrun, beti ez zain. Zuzen bizikleta gainean. Anatzean, Jose Kirilenka. Hemen enao, Nieve eta Kirilenka. Eta pentsa Mikel Niebek alergiekin zeharaza dituen Fermin alako piporta batzuk atera zaizkio besoaldean eta lepoaldean. Nonbait indartsu jodu, eta horregatik ezabil bere mailarik onenean. Eta Euskal Herriko itzulirako izugarrizko itxarrepena zituen. Berak eta bere taldea. Berak zioenez, urte sasoi honetan inoiz egonden pedalkolperik onenean zegoen. Zer da eta gero alergiak agertu, alergiak jo, eta orain azalean piportak ateratzeraino. Bere maila onena eman ezin da utzi du alergiak Mikel Nieve. Alkiza. Hemen inguruan egiten diren. Lasterketa guztietan igotzen dute Alkiza. Anoetadetik igo, asteazura geisteko kasu honetan. Valerio Añolis egiten du. Iesaldian aurrean jarrika Alkizangora.
Eta atzo alegin zen etapako aurreneko kilometroetan iesaldi harrapatzen atzo eromena izan zen ordea aurreneko kilometroetan. Eta gero egin zen laukotean Pello Bilbao osatu zen Caja Ruralek. Hone bestez, egunero izan du. Gutxienez ordezkari bat Caja Ruralek lasterketa buruan. Aurreneko etapan Fraile, bigarrenean Amets, hirugarrenean Fraile eta Kartzi, atzo Pello Bilbao, eta gaur hiru Molina eta Fraile eta Amets. Profesionaletan ez, baina ez da denbora asko gainera, Alpizan Aitondo klasikoa amaitu zela, orten 12. ekitaldia bertan amaitu zen. Mikel Iturria, Euskadi Fundazioko, EDP taldeko txirrendulariak erakustaldia manda irabazitu. Ala hemen, betanko. Hogeita maika eta han ere atzean. Bueno, gaur alere atzetik gehiago ditu. Horri ibili beharko luke, aurrean ibili beharko luke berak dituen doainak, ondo doituko balitu. Paris Niza irabaztora esatea. Bai, gizona. Aurretik ordua, Laurent Didier. Lanak ditu. Gero zerrat, egaz Espainiako beltan. Azken urrena amaitu zuen. Berezkotik izan eta zerbait okertu zaio. Txirrendulari profesional baten bizitzeko ezaugarri guztiak ez ditu aidanean betetzen. Behar bezala egin. Ea jartzen den. Txirrendularitzako imeneko txirrendulariak onenak puntan aurrean behar ditu eta. Beste mendate bat atzean utzi du lasterketa buruak. Horrengoa handatzarrate izango dute. Bigarren mailakoa da handatzarrate. Naiz eta ibilbide liburuan ez duen jartzen, gero. Ibilbide liburuak duen profilian ageri da bigarren mailako mendate bezala hainbeste uste du, merezi. Bera handatzarratek, beste asuti gora. Azura ari dira geizten. Asteazu zerra izan bako duzu, Zabiaga. Nik Pellorreta esango dut, Bernardo Atxagare aipatuko dut, Agretarrak, Julen Lopetegi, Koxan, remontista izana, hortik aurretakoak, zure esku. Koxan Agerrerekin batela bilitakoa Zubeldia, Bismari Zubeldia, Araikidea. Baita ere. Hortik aurrera ez dago. Bakarma deongo da. Esateko modukorik ez zetero. Oen dela urte batzuk esan bagenuen gaur esan beharko dugu, Zabiaga. Zaideru Zabiaga izeneko ziklista bat zela esan genuen, orain urrena itzulia asteazura llegatu zenean, Rabelinen garaipenarekin. Eta orain esatez badugu, leku ederren edatuko gara. Obera egin aldu ba? Eta asteazutik esan bezala berriz ere aldapa izango dute, handatzarrate etapako urrengo mendatea. Altizan gora pelotoi burura, Katuixa ere pasada. Katuixako Zakarinek atzo mundua han behar zuela ematen zuen. Orantxazte batean. Zakari
Baina, dazpa gore bitzeko, atzak esan, mutila hundia dela, eta gaur jakin dugu metro eta 86 zentimetro ditu. Pentsatzen mutil puska den, eta nola ibiliren aurten Juro gehitza, 8 bat kilo, gutxi gara bera. Inguru hortan ibiltzen dena. Maia emanen artengo mendateetan itzulian. Eta izenik ez dauka, eta horregatik, zailago egiten da, berez ere aipatzea, erreferentzia askorik ez dauka, berme handirik ere ez du ematen, baina pedal kolpe osona dauka. Atzo, Einaolekin batera indartsuena zakarra izan zen. Egia da segurazki beste batzu baina askatasun gehiago izan zuela. Baina ena hori eutxe egin zion. Bai. Ena hori eutxe egin zion, Fermin. Eta erlojuaren kontra berezko baldin badu, erne gizon horrekin, erne. Ena hori eusteaz gainera, tarteka gurpila sartzen zion ena hori. Oso tente ikusi genuen zakarri. Eta usardia hundiz. Hemen da pelotoia atzetik ikusita, Alkizan. Atzen hernio dela. Hernioren beste galdetik, igo dira orain gutxi. Urrakitik, gora. Hernioren magalaldeak ezagutuko dituzte gaur. Ezagutu edo han ibiliko dira bintzat. Handa biltzat txirrendulariak. Eta gaur ere giroa, kontu, gaur ere giroa. Eta lasterketa burua, astea zura, alegatzea. Oso giro epela dukagu, 20 gradu izango dira, ostarte politak, arratsalderako zaparradaren bat edo beste izango teben esan dute, baina, oraingo zaitzakeriako giroarekin doa lasterketa. Mendiko liderra, Mendiko Maiota, Omar Fraile. Hirugarren eguna du lasterketa buruan santurtziarrak. Zuli bikainari da egiten, orain 2 urte bezala, Omar Fraile. Eta hortxe hartuko dute handatzarrateko bidea. Asteasun da itzulia, asteasun da 31 laguneko taldea. Hor da Omar Fraileren aldamenean. Slakter eta Thomas Danielson gaur. Kanon del Garmineko gizonak. Hau da, handatzarrate bai, handatzarrate hasieria. Eta horrelaxe dauzka honek, ia 6 kilometro, 5 kilometro eta 8 kilometro. Bataz bestekoa 6 eta erdikora ez da llegatzen, eta ia denbora guztian horrelaxe dauka. Ez gogortasun gehiago eta etzan aldia hundirik ere. Iruditan asteazu. Hor ardiak dabiltzan larre horietan, ibili izan dira Esbeniz, Esdenek Estibar. Eta beste munduko txapeldun batzuk, Fermin. Ziklokrosean. Elizare galanta, joan nahi duenaren zat. Zeten da hor lekua. Erlojua. Orduan jarri berko duzu zebega. Hala? Beste ordutegi da dauka Sebastiazu. Ordutegira, egokitu gabe hongo da. Goitik bera, beste erabatetik uste da herria. Dena baino ere dotorrego ematen du. Gure realizadoreak erakutsiten bezala erakutsita. Txantxak alde batera utzita, lasterketa ja hemendik aurrera jokoan hasiko da, 4 minutuko tartea, hemen iesaldiak, Erne Fermin iesaldian egon daiteke garailea eta. Hauek diferentziari eutxi egiten diote, helmugara 48 kilometro falta dira. Erne Fermin. Bigoera hauetan denbora asko dago. Jokuan errenta hundiarekin sartu beharko dute bigoera hauek gainditu eta helmugan aukera izateko aurren diren gizon hauek. Kontu da 18 bat kilometro izango direla, aiara
lehen da biziko zailegatzen direnean, helmugara 18 kilometro. 18 kilometro horietatik jo dezagun eskalatzailerik onenek diferentzia kentzeko modukoak 3 kilometro eta erdi 4 dira. Bestean asko kentzea ez da bat ere erratzeka. Goiti bera baitu desente, eta goiti berako horretan gainera pelotoian erreleboak etera ezin dira. Beraz, 4 minutuko tarte honekin, ea handezarrete gainean zenbateko diferentzia duten, baina aurrek alde horretan egon daiteke gaurko etapako garaia. Latzarraten orain urrena, 2001an izan zen Euskal Herriko itzulia, 2 aldiz pasazinean Latzarratetik, 2etan Unai Osa izan zen lasterketa buruan. Eta Latzarraten, lasterketa buruan izan dako Euskaldunak, Sabino Angoitia, Alberto Leaniz Barrutia, eta Unai Osaz gainera, Igor González de Galdeano izan ziren. Igor 86ko itzulian pasatzen buruan. Katuxa lasterketa bikainari da egiten. Katuxa atzo Biziosoren baja izan zuen, ezkerreko lepauztea utzi zuen itzulia Angel Bizioso. Zoritxarrek ororikoa beste behin egokitu zaiona Biziosori, alere txio baten ala iotzi zuen. Egoera zenbat eta okerragoa orduan eta indar gehiago izaten dut aurre egiteko. Eta bueltatzen denean, orduan eta indartxoa bueltatzen dela, beraz. Aurrekoetatik indartxo itzuli dela badakigu, oraingoan osatuta itzultzen den itzuli handietarako oraindik garaiz dago. Denboraldi hasierako sasoialdiari ere bere etekintxoak kendu dio. Miguel Indurain saria irabazita, orain ezinbestean ebakuntza egin eta gero atxeden hartu beharko du Angel Biziosok, baina hori baino arazo larriagoetatik berriz ere burua tentetu izan du eta kamutxa ez denez oraingoan ere altxako da, aragoarra. Eta Katuxak hemen itzulian nagusian, Joakin dauka lideraren denbora berean, eta 3 gizon 10 segundora. Espilak, Moreno eta lehen izketa egiten dugun Zakarin. Pentsa, zenolako egoeran den Katuxa Errusiarra, Joakin Rodríguezen taldea. Eta itzulitik kanpo berriz, Kristof dauka. Iganderako, Paris-Roubaixerako. Ark egin behar du, inork egin ez duena igandean gailentzen baldin bada. Flandriako dutora, Xelde Pris aste erdian eta gero Paris-Roubaix. Egin duen ere izugarria izanik, haundi egingo luke benetan, marka jarriko luke Kristofek. Dagoeneko 11 garaipen lortu ditu, eta uste dut, urrengo urterako merkatuan, Fermin, bere izango dela lorerik desiatuenetareko aurten kontratua amaitzen baitu, eta izango du. Eskaintza handik eta hemendik txirrendulari norbegiarra. Lankideok. Aurrera, Alfontxo? Bai, lasterketako medikoarekin gaude, Jose Antonio Azurmendirekin, bueno, Azurmendi jauna, nola dago Oliver Zau? Ba, hasiera baten, konortean alduta eduki dau, baina errekupera egin dau nahiko harin, konstanti ekonak diez, eta momentu otan ambulantzian Donostiko ospitaleko bidien, berbain jogo ambulantziaz, eta itxura ona hartzen dut zeu eta konstanti ekon dodekoz. Eskerrik asko. Zafeetek. Animo, animo. Taldetik, Patxibila, zuzendariak esan duenez, buruan omen du kolpea, baina arkere horixe dio Donostiarako bidean daramate ambulantzia. Eta konortea galdu badu ere, bertzere. Arte txikiren batean nonbait. Gero berriro... Bere onera egin du eta animo, esan zela. 4 minuturekin hemen da lasterketa burua. Valerio Añoli, Omar Fraile, Dari Limpei, Gasteizen 2 aldiz irabaztako Hego Afrikarra da, Dari Limpei, Hego Afrikako errojupeko txapelduna azken urteotan. Horika katzo nilek esan digu, Chavesekin. Egun kaskarra izan zuela, Chavez hartu, beroto hundi hartuta da nonbait. Simon Jai txibilitzen oso ondo atzo. Alere hor dago Chavez. 10 segundora, baina nire izan dugu berotu hundi hartu zuela. Asko behartuta.
Pelotoia handia. Eta pelotoian altzean geratzen jadanik, Garbineko kaldon del Garbineko Acevedo eta Lindemann, loto jumbokoa. Hor ikusi ditugu gaurko erretiratuak zau genapagenekien. Bestra ere bai, erretiratu eginda, Zumarragako etapan, ihesaldia urrutien eraman zuen Herberetarra, erretiratu eginda azken aurreko etapan. Astanakoa. Erritmo bizitu dutela ikusi da. Eskaik baino, erritmo biziago jarri du Katusha taldeak eta 18 bat segundu handizkio pelotoiak ihesaldiari. 4 minutuko langa jaitsi dute. Atzo, gertatutzen berbera ari da gertatzen, baina protagonista desberdinek. Atzo Eskaik taldeak kontrolana bakukera pixka batekin egiten zuen, baina diferentzia handixamarrarekin eramaten zuen. Gero Movistar agertzen zenean orduan jaten zuten diferentzia, ikusten zen Movistarrek gogo gehiago zaukala. Bai aurrekoengana gerturatzeko, bai lasterketa gogortzeko eta gaur antzeko zerbait ari gara ikusten. Protagonista atzo Movistar izan zen lekuan, gaur Katusha jarri behar da. Katushak ikusten dugunez, amorrazio gehiago dauka aurrekoengana gerturatzeko. Aurrean Añolik aurten denbora aurretzen ez, iazko denboraldi amaieran Astana entzuten jarraituko eta esan zuten Añoli Nibaliren laguna handia da. Añoli 2007an talderik gabe geratu zen, langabezian geratu zen, eta 2008an Stefano Zanatak egin zion lekutxo bat Liquigasen. Jakoski munduko txapeldun hemen zuzenerekin atzen izketan, luze gainera izketan. Eta ez dakit. Badu zerbait? Bai, luze izketan. Berriro pelotoira doa, baina stabil, puntutxoa falta zaio. Puntutxoa falta zaio Kiakoskiri. Puntukako saikapeneko liderrari. Kiakoski, Zarra ezten beste maiol batekin ikustea. Jakin da bera dela egungo munduko txapelduna, baina gogoratu hemen itzulian puntukako saikapeneko lehen postuan dagoenez zuria eraman beharra daukala. Ara, astoak, astakumeak edo aztoratuta. Hogeita laguneko iesaldia gaur. Azken aurreko etapako iesaldia, jendetsua oso. Bono eta Conti ditu Lamprek. Toni Martin hor dator, Toni Martin eta De La Cruz. De La Cruz Kataluniarran etapen ibili zen. Eta Etixek fitxatu zen aurtengo denboraldirako iaz De La Cruz. Turrean, zantzun Sabiaga ederra zuen turrean. Bere aurreneko turra erietxean bukatu zuen De La Cruz Kataluniarrak. Iesaldian da gaur De La Cruz ari. Gogotik. Bai, diferentzia Eskai etzela gai ikusita, pasadira Katushakoak. Minutu erdia jan egin dio, Minutu erdia jan dio. Hauek egia esaniak gainean dira, oraintxe kilometro pasatxo falta zaio. Hemen Añoli beste inorrez. Añoli beste inorrez.
eta erritmoa, bera alegin guzti egiten ari da, baina 31ko talde hori bat ere sakabanatu eztenerako, uste dut hor batzuk ari direla zerbait gordetzen azken kilometrotarako. Ba, ez hemen igotza jona dira. Hor batzuk gordean daude. Hau badakite gero zer datorkien, C3 aldapa motz eta ezin pikoago dituzten eta indarra gordetzen ari dira batzuk. Hortartean aipaitzagon, Slagter, Tom Danielson, Amets, Fraile, Anton, igotzaileak dira, Sorensen, Mikilanda ere bai igotzailea da. Galopan ere hor doa. Goi mailako igotzailea ez da, baina... Mendate honetan Toni Martinek ere oso maila ona eman dezake. Xerel ere igotzailea da, Betancourt, baita ere, ala zen. Hau gainan dira, Arredondo ere hemen doa, trekekoa, bidan amatza, Arredondo eta Didier. Hauek igo handatzarrete Usabiaga, luze egiten dela baina... 13 minutu eta 50 segundu dara mate. Eta eman behar du denbora, hor inguru horretan beste konturik ez baita izaten. Zenbatean igotzen diren batzuek eta zenbatean igo daitezken besteak. Gero probaren bat egiteko tain izan dutela. Nik egin berrikoa egin dituen. Bainoli, Aramae... Eta zein horretzen gara, denak elkarrekin. Landa zarraten ia minutu bat zango die pelotoiak, gutxi gora bera. Omar Fraile, pasako da horrena. Omar Fraile eta Amets Txurruka izan dira horrenazeko mendate guztietan aurreneko postuetan. 14 minutu eta 55ean. Igo dute hau. Eta demoratxar. Zen dira hobeak. Eta maieran izan bali. Hobe izan zen bai. Aiara bidean. Igora, bakarrak egin du, bainonek egin du. Eta atzekoek minutu bat azkarrago gutxi gero era hortzi izango dut. Edo gehiago. Aiara bidean honen beste ez. 31 lagun, sailkapen nagusiari dagokionez. Rui Moral Frantziara da, enorengandik gertuen dagoena. Colonel. Larry Colonel. Gainerago, kapetxakideak aurrean. Joagin bera. Aixe aurreratu da. Hain beste 1 metro dituzte, gailurra kapatzeko. Puma, aurreratuta hor, baina hauek ero orain lasai. Lasaixeago. Zaten kontua da, aiera bitartean ere, pelotoien erreleboak emateko tarte askorik ez dagoela. Bihurgune bat ezpada bestea, eskuinerakoa ezpada ezkerrerakoa, zuzengune askorik ez dago eta hor ez da inerraz izango diferentzia ere asko laburtzea. Beti ere azkarago joango da pelotoia, hortarako ekimen gehiago izango duelako, baina Feliz Gilbert gara itxarreko mugimendu da hori. Hor zubilanetan galdetuko da, ez aurrerako eta zatzerako.
Gilbert, eta horten horrendik garaipenik gabe da, Feri Gilbert. Iaz garai honetarako bat irabazita zen. Brabanson idazta zen garai honetarako. Iaz Anstel irabazi zuen, demoratiko handia. Iaz Anstel izan zuen. Eta Anstel igandean 8 izango da. Eta zuzenen, eskainiko ditugu. Zerrega? Anstel Gold Race. Bai gustora asko. Zahaztu. Bai gustora asko. Ordubiak inguruan hasita gainera. Eskainiko dugu Anstel Gold Race, esan bezala igandean 8, igandean Paris-Roubaix handia izango da. Eta gurrendo zuzenekoa igandean 8 izango dugu. Palmares harrigarria dauka Gilbertek Euskal Herrian Donostiako klasiko irabazi zuen. Hori izango du. Ziren ez etaparik Gilbertek. 2011 urtean egia esan gizon honek zer ez zuen irabazi. Frantziako Turrean lidertza etapa garaipena nahi izan zituen klasiko guztiak bere urte magiko izan zen hori bai. Geroztik Anstel Fletch eta Diez kateatu zituen. hiru ardenetako. Geroztik hori bai. Egia da, Geroztik munduko txapelketa irabazizuela, Espainiako bueltan etapa garaipenak ere bai, baina ordungo itzala izan zen. Ordungo itzala. Pero izan da, eta izaten ari da. Zapaia han jozuela garbi dago, 2011 urtean. Tropelak 13 minutu eta 35 segundun. Segundotan igo du Andazarra. Minutu eta 15 segundu, handizkio. Belkofek. Nahiaga gidean orain beherako joera duen errepidean, abiadura hundian, abiadura bizian, ibilbide sigisagatxua dute orain. Eta beste bi, zerrendarako Acevedo eta Peit. Eskaiko Dani Peit erretiratuen zerrendan Eskaiko bigarren bajada honen bestez horretik Ben Swift behitzuen erretiratuta Eskaik aurrean ez dirudi presa handi dutenik, hor begira Betankur eta Omar Fraile hizketan hor benetan emanda joango balira ez legoke horretarako berriketarako beta hundirik, hauek lasaian zean doaz, eta diferentzia bera egiten ari da, beraz, aurrean zerbait egin nahi baldin badute, azelera gailua sakatu behar dute. Hori bai, horrendi lan asko ez, baina lan gogorrak daude egiteko. Aiako penditzarra birritan, eta errotatik gorako bidean, Aiako igoera beste behin igo beharko dute, hau da 2010 urtean erlojoaren kontrako saioan Chris Hornerrek irabatzen erlojoaren kontrako saioan igo zuten aldapatzar ura bera. Dira, 3 kasuetan herriti pasako, aurrenekoan bai, bigarrengoan herri ondotik, helmugatik 101 metrora beheraxeago, eta San Pedro aldera, Andatzaldera behera hartuko dute, eta gero igoko dute berriro Aiako aldapatzarra, hemen agerreko aldapatzarra gisa ezagutzen den mendate hori. Alberto Betankur aurrean gogoratu lau euskaldun Fraile, Amets, Landa eta Igor Anton, Amets izan da. Ametsik Euskal Herriko itzulean inguru hauetan izan zen eroriko, berritu behar dugu Zebeaga 2010ko etapan irabazteko zorian zebiela aldapa bera eskubirako bihurgune baten hankazora joan zen eta lepauztaia hautsita utzi zuen Euskal Herriko itzulea Ametsek. Orduan, eritzulea egin zen Ametsek. Iesari lotuta. Aian da lasterketa burua, Aiako herrigunean sartzeko, 60 metro, 60 metro falta zaizkie. Beno, gaurko etapako
Azken kilometro hauek hemen inguruan egingo dituzte, batera eta bestera. Aiako maldatzarra bitan igo behar dute. Beste igoera bat ere badute orde Aiaga. Errotatik igoko dutena. Eta ura ere oso gogorra. Ez agerreko aldapatzarro bezain gogorra, baina ura ere oso gogorra. 2010ean gogoan izan, txirrendulariak nola okertzen ziren bizikleta gainean, eta ia hatsa zeriela ikusi genituen Chris Horner eta konpainia aldapatzarra eta esfortu betean. Eta biharre ditzulia hemen izango da. Zorloforen kontrako saio eta oso aldapa bortitzak dira. Ia txirrendularia ustutzen dute, oso distantzia laburren egin beharreko esfortzua da, baina izugarrizko intensitatea. Bihotza ahoko zuluraino gartzen duten aldapatzarrak dira. Guti eta Betankor, Ageder Berugarna, Xerella, Gotzaile polita. Egia esan Agediarren gehienak dira Gotzaile polita. Zango nuke igotzailen taldea dela Agediarre. Zer esanik ez, pero Kabrigoie denak ere mendatzen. Guillermoz. Kasu honetan hemen dabiltzenak ere bai. Ribron hemen dabil, baina bezak ez ezan Ribronek aderako agerraldiak izaten ditu, noiz behinka, asko ez dela, demora asko ez da, turreko, alpeduezko etapa. Zer egin zuen? Egin zuen. TJ Van Garderen egoan izango du. TJ Van Garderen buruan zela Ribron atzean gelditu zen, baina indarrak hobeto neurtu zituen, Ribronek, eta aurre hartu zion TJ Van Gardereni, Alpe digezen gora, erotik hori bai, Ribron bera ere ez da orduan bezain ondo ibili. Hori 2013an eta geroztik Ribron ez da ez han eta ez hemen ibili. Iazko negoen, golpe latza jasotuen Ribronek Arnoko jo distribuan hiltzenean Jonathan Lebarretzikoan gidari minarrean zen festa batetik itxera itutzetakoan ituntzen distribua eta golpearen ondorioz taldeak lasai hartzeko eskatu zion entrenamendu talde batera usteko egun batzuetan eta lasai kudeatzeko, baina geroztik ez da bateren abarren dinon Ribron. Katusha pelota iguruan, Katusha, Eskai, liderra goratu, Eskaikoa da Sergio Luisenao kolombiarra, horren dirteko itzulian ere, maillot horiarekin ailegatu zen, azken erlojupeko da Henao, erlojupeko ordea pot egin zuen, uste baino saio kaskarragoa egin zuen behasainan Henao. Ere podiumen amaitu zuen, hori bai, segundo bakar bategatik sartu zen podiumean, espilak gain-gainan izan zuen Henao. Quintana, Forte eta Henao izan ziren behasaingo podiumean. Eta burua, Laur Kainen orain Pagoetako parkeren bihotz-bihotzean sartzea. Eta diferentzia asko jandu pelotoiak, Katuxaren erabakigarria izan da iesaldi honen bilakerarak. Diferentzia erdira ia jaitsi dute
oso tarte txikian, beraz, horrela lanean jarraitzen badima dute uste dut aurrekoak. Berehala mugitzen ez baldin badira, orain arte egindako guztiaren saririk ez dute helmugan ikusi. Hor aurrean seguruenik orain egingo duten aurreneko igoeran bakarren batek mugimendu bat egingo du. Ahaleginen bat egingo du. Zalantzari gabe. Hogeita hamaika laun asko dira ikusita pelotu ja inguratzen ari dela. Zerbait izan ezkero behintzat. Hemen aurren diren hogeita hamaika hauek, Xabiak jaidau beteriar. Errebeharrekoa gaur dago eta errebeharra. Eta hogeita hamaika lagunen artean ere uste dut ondo jo ezkero, diferentziak honezkero ere ikusita behar genuela. Nik uste nuen handazarreten gora bakarren bat gogotik saiatuko zela eta hogeita hamaika honetatik 5, 6 edo 8 gizonik indartsuenak berezi ezkero, haiek askoz ere lan hobea egin zezaketela pelotoiaren kontra. Baina hogeita hamaika elkarrekin doaztea, hogeita marroiek elkarrekin joateak erakusten du erritmo aurrean ez dela indizi. Eta batzuk indarrak gordetzen ari direla, gero protagonistizateko, baina ez dakit beraien mugimenduak ez ote diren berandu etorri. Hogeita mar bat, bai, hogeita hamaika izan dira, Antonio Molina atzen geratu da, beraz. Hogeita martitu gora inguruan, 2 minutu pasatxoko arrentarekin, elmugarako hogeita mar kilometrora, aiako igoera geratzen dira, eta aiako maldatzarroietan jendea dago, mundua dago gaur ere. Eta gaur ondo antolatuta, Fermin, lehen ere esan dugu, eta gauzak gaizki egiten direnean ondo egindakoan baino gehiago ikasten dira, ondo egindakoan askotan loreak eta goraipamenen jaso, eta bat gozo egoten da, baina kritikak jasotakoan uste dut gero, nolabait ere segurtasun neurriak eta erabakiek zorroztu egiten direla. Lehen egunean, Franeslek. Eta Molema. Franeslek eta Molema. Franeslek erori eginda. Molema erori da. Beste behin Franeslek erori eginda. Eta Molema ere bai. Bai. Hor da, urratuta Frankesekin batera. Hor da. Molema nagusiko bizona da. Itzo bigarren izan zen arraten. Molema 10 segundora dago. Pena. Molema abiatu da. Pena eta kaltea latza, kaltea latza, Molema golpe handi hartu du gainera. Eta Franeslek. Pena ematen du esatea, baina txirrendulari hau teknikoki oso baldarra. Gelditu egin da Franeslek, bizikleta hartu du eskuan. Franeslek eskolareko itzulian ere erori eta erretiratutakoa da. Gogoan daukat oraindik. Xabiaga. Baina ez da Aitorrosa ere uzatzen antartean. Otaurtetik behera, joanten hankazera Franeslek. Leku askotan erortzen. Eta beste Aitorrosa erori zen, eta gero eskumuturra mindut ebilizen Aitorrosa lerina bidean izan diteke, Samuelek irabazitzen egunean. Seguretik Bianan, bietako batean zen, baina Franeslek zen zartzen. Bai, askotan erortzen da, eta hori ja ez da bihurgunearen edo egoeraren... Ez da sortzea. Hori ez da sortzea. Askotan sorte kontu eta aipatzen dira eta batzutan ala gertatzen da, baina gizon bat hainbeste aldiz erortzen denean uste dut hor autokritika zorrotza egin eta berak ere konponbide bat eman behar ziola goiti bera dituen gabezi hori. Ez da normal hainbeste aldiz gizon bera erortzen. Talde handia eguneko iesaldian nagusirakolako garrantzirik ez du iesaldiak. Bestalde talde handiarena itzuli gehiagotan ere gertatzen da, batez ere Paris-Nizan. Azken aurreko eta azkeneko etapetan gehienetan antzeko taldeak izaten dira, alegia kopuru handiko taldeak izaten dira lasterketa buruan. Ia saikapen nagusia dezente zehaztuta azaltzen denean, jendeak mugitzeko aukera gehiago izaten du. Itxura izaten du lasterketak itzuli handietako 3. asteko etapa erabakigarriak ez direnetan. Astebetean harritzekoagoa bain talde handiak Paris-Niza salbuespen hartuta. Bestetan itzuli handietan bai. Itzuli handietan behin salkapen nagusia erabakita dagoenean eta azkeneko 2 edo 3 etapa garrantzitsuren faltan iesaldientzako egunak izaten dira eta jende asko saiatzen da gainera horrelakoetan. Eta haren itxura hartzen diot eta harritu naiz hori astebeteko itzuli batean gertatzea ez baita oso ohikoa kopuruz hain ugariak diren taldeki ez egitea.
Da arama edela uste dut berriro hemen, saiatzen. Hemen berriketak amaitu dira, 2 minutuko langa hori botatzen badima dute, hauen aukerak ere, ja pixkanaka pikutara joan daitezke, beraz. 2 minutu beharko zituzten, aiako lehen da biziko itzuli eginda seguraski. Orio. Beraz, laster dira berriz ere aiako bidean, hori bai, orain aiara, gogorra igota aiegatuko dira. Orio, arraunlari herria, Orio, itzuliko herria da baita ere azken urteotan, behin gehiagotan izan da Orion, Euskal Herriko itzulia. Hor da Molema, kotxe artean, tropalarekin batekin nahian. Eroriko izan du Molemak eta hor da, kotxe artean, tropeleko jatzarekin batekin nahian. Bauke Molema, trekeko gizona, saikapen nagusian 10 segundora den gizona, erori eta kolpe handia hartuta orain pelotoria inguratzen. Horretarra ezaldira urten, 50. urte urren ospatzenari. Elkartea. Arraun elkartea. Hor ikusi dugu gainera, Orio Arraun elkartearen entramentu gunea hor elkartzen dira. Baian entramentuak eta egiteko. Hor Molema. Hori bidean hauek. Bob Jungels aurrean duela. Orain markin egin dugu irteran eta esan digu deridanak egin behar dituela Molemari, inguru egondo ezagutzen dituela eta Molema ondo dagoenez, bera ere hainbestean da bilela, aspaldian ez bezala itzulian, gustora da bilela, eta egin behar hori zeukala, gaur ondo kokatuta eramatea, eta Molemari, esatean, ondeno kilometroetan, eta ze izango duten. Eta hori garrantzitsua da, beti izaten dugu, esportzuak ondo neurtu behar direnean, eta inoiz ez da izaten soberarik, oso gutxiren baitan dago garaipena edo ohorezko postu bat, eta gutxi hori ingurua ezagutzeak ere erabaki lezake edo lagundu lezake. Hemen orain hasi da jende gehiago. Zergatik hasi da, diferentzia asko murriztu dutelako eta beraien aukerak garaipena lortzeko aukerak gero eta mugatu dagoa direlako. Baina berriro diot uste dut, berandu xamar espabilatu direla hauek ere, berandu xamar hasi direla lanean fundamentu. Oraindik airean dagoela ematen du, zeren Katuxa taldeko gizon hauek ere ezingo dute luzaroan erritmo horretan jarraitu, eta aurrean dauden gizon onoiek beraien mailarik onen ematen dutenean behar bada oraindik puska batean buruan jarraitzeko modurik egin dezakete. Bauke Molema, Oriotik barrena, Orion 6 aldiz izan da itzulia orain horrena 2010an izan zen. Jakin Rodríguez egira bezitzen etapa. Eta Hornerrek itzulia. Autoren babesean. Jungels gaztearen gurpilean Bauke Molema. Itzulian podiuma egindako gizona da Bauke Molema. Moñatin amaitu zen, itzulian izan zen 3. postuan. Horralako elkartasun bat izaten dute aurkarien taldetako zuzendailek ere ikusi dugu hor Jose Luis Arrieta nola Jose Luis Arrieta edo Movistarkoa behintzat babesa ematen aritzaion Molemari, naiz eta aurkari izan hainbeste gizalege izaten da horrelako egoeretan. Baitakite eurek ere edozein unetan gerta litezkela egoera horretan. 2 minututan finkatu da diferentzia, Fermin? Aurren ere espabilatu dira. Molema gaitzu zartuko da tropelean, aurki. Beroto hondi hartuta hori bai. Astana taldean Fermin ikusten da argi eta garbi, beraien gaurko gizona Mikel Landa dela. Ainolik lan egin du, zenbaitunetan Taramaek ere bai, indarra gordetzen, Mikel Landari da. Eta hemen esanke Sorensen. Bida eramata, Sorensen eta Pires. Atzean Katuxa. Handatzarraten hartu du pelote burua Katuxa segitzen du. Orain tartetxo bat ordekan. Eta aurreneko iguera horrek.
Ze eskaintzen duen, ze uzten duen Frailek, honen bestez berea du, Mendiko Maillota. Tarteko helmugetako ere, ziurtatzeko moduan da, matematikokia berea dela. Gaurko tarteko helmugarako 21 batera, helmugarako 8 bestea. Hora imartu beldea. Hau dena, Molemaren zain. Berinerekin batera. Eta Junglesek aurrera darama, Bauke Molema. Zerreko sola azterketan sartua, Sadiaga. Eta une batzuetan ardurak ere hartu dituzte, itzulia honetan. Zenbait unetan buruan ikusi ditugu aurreko gunetan. 2 minutu. Hortxe pinkatu da. Aurrekoak ere jende gehiago erreleboetan sartu denean begira, nola multzo handia da, eta multzo horretan badago pelotoiari enbidoa erantzuteko modua behintzat. Orain 2 minutu nahikoa izango dira. Hauek jarrera aldatu dute bai, orain bestera batera ari dira pasatzen. Pentsa noli zenba denboran ibili den inoren laguntzari jaso gabe. Naiz eta oraintxe ere astanakoa errego askatzen ari den Fraile eta bera ari dira pasatzen, Tinkoff Saxo ere bai, hor asko eta asko gurpilean doaz, esaterako Galopan eta Tim Wellens ez dira pasa, berbaik egatzere, ez da pasa, Toni Martin ere ez, Amets ere gutxi, eta normala da, hainbeste jende joan da eta ordezkari bat baino gehiago eraman da, normala da, ordezkari bat gordean izatea. Horregatik sartzen dira gainera ordezkari bat baino gehiago, aldela, talde buru edo buru xamarri izan daiteken batek laguntzaileak behar ditu, bere aukerak ez amaiera aldea baino lehenago erretzeko. Lagunduta egiteko azken etapa hau baita jaun Andreok, bihar bakarkako erlojupeko dute aian, bihar norberak atera beharko ditu eltzetik babak. Gaurkoa da, honen bestez, taktikoki antolatzeko azken aukera. Batetik hemen etapa garaipena ari dira jokatzen, hauek ez daukate, saikapen nagusian aparteko helbururik. Saikapen nagusia hemen dago, multzo honetan. Eta pelotoia diferentziek horren beste laburtuta gero esan daiteke, elastiko horiaren jokoare hortxe dagoela, beraz, etapa garaipenerako askatasuna izan zezaketen aurrekoek, baina ikusten denez, behin atzekoak hain amorrazita dabiltzanean dena nahi izaten dute. Etapa garaipena eta salkapen nagusi erabakitzea. Eta hemen uste dut, Fermin, Omar Fraile ez dela gai izango, hemen agerreko aldapatzar honetan aiara bidean aurrean eusteko, baina uste dut zintzo ari dela jokatzen, berari nolabait iesaldien sartu eta mendatetan protagonista izaten utzi diote, eta orain esker honez ari dela gurti horretatik tiraka naiz eta jakin segurazki bere protagonismoa bere alamaituko dela. Era zintzo jokatzen Caja Rural taldeko bi txirrendulariak. Orain Amets Txurruka eta orain arte gerrelegoetan Omar Fraile. Hortarteko helmuga jokoan, epa. Hori behar dugu. Tim Wellens uste dut pasa dela aurrena. Amets, hor dator Amets. Eta Soren kentzen ere bai. Orain hasiko dira sakabanaketak, Hemen gauza serio jartzen hasi dira, Anta Arama edato latzera xago. Kofitzeko Molar, Soren zenen gurpilean, hemen errepiketuta. Ia trabatu dira eta eskerrak. Amets Txurrukak pedale iragiteari utzi eta horrekari eutsi dion. Denak elkarrekin berriro. Tinkoffek ere Chris Ankersonensenekin dauka itxaropena. Hor orain burura pasada bera, lehen Bruno Pires Portugaldar arritu da lanean tiraka beraz, Chris Sorensen eskalatzaileagoa da, eta harrekin du itxaropena. Pelotoien atzean orain Movistarrekoak agerri dira, kokapen ona ziurtatzeko, kokapena oso garrantzitsua baita hemen, eta liderrek buru-buruan sartu behar dute, bestela gero arazoa dituzte aurrera egiteko. Movistarrekoak ari dira orain aurrera egiten. Handatatik barrena, aldapa horaztear. Aldapako aldaparik handien hau da,
bi aldiz igo beharrekoa. Hemen helmugan kolonbiarrak ere agertu dira, beraien bandera eta guzti. Atzo esan genuen kolonbiarrak protagonista izaten ari direla eta tropelako kideek esan da dakigu, bi kolonbiar, bi kazetari kolonbiar ere lasterketa zuzen-zuzenen jarraitzen ari direla kolonbiarren berri, beraien herrialdean emateko. Igor Antonera geri da Fermin, atzera xeago. Eta Toni Martin ere bai. Arama emurtzeko itzulia sekulako erakustaldi eman da irabazitako estoniarrak. Gaztetan sekulakoak egitekoa zen, zitu iragarpenak bete, baina egun hauek, edo egun harrapatzen dutenen hauek badakite lan oso txuguna egite. Honek ere gora bera hundiak izan ditu, bere kirol bizitzan. Ari da luzatzen, ari da usten. Amez Txurruka hirugarren. Luze, etiksekoa. De la Cruz, Toni Martin, pikin bat atzerago, banako lerroan ari da jartzen oantxe taldea. Aldaparen lehen da biziko zailtasuna hortxe dago, basarri hori bitartean ezkerrera giratzen dutenean eta hor arku hori pasabezain pronto hortxe dago lehen da biziko zailtasuna. Baina txikia, gero agerre basarretik gora topatuko dutenarekin. Hasi dirokertzen. Indarreka igo beharreko aldapa baita hau. Oso kadentzia bakoarekin, eguneko 21 bateko penditza dagor, eta hundiagoa topatuko dute gero. Beraz, neurtu indarra mutilak. Zazpi 8 gizon ondoren, eta Aramairen atzetik. Hogeita 7 urteko estoniarra, Reinta Aramae. Espainiako bueltan etapa irabaztako da, Reinta Aramae. Aurten Murtziako buelta irabazi du iaz, bi garaipenekin ikiztuen denboraldi eta Aramaek. Hemen, talde nagusia, pelotoia hemen. Hauek kokapen ona behin hartuta, ja segurazki orain lasaiago, erritmoan lasaiago. Eta begira zer gertatu zaien katuxakoei. Bi gizon erreituzte ordekan, baina orain falta aldapagorarako. Horregatik diferentzia laburtzea, kasu hoetan ez da inarrazta izaten. Ordekan lan egin duenak gero, mendatetan ezin baitu, tirakaritu. Hemetxe egin dut ikin batatzera. Orain atxeden gune bat dute, eta berriro gogortzen hasiko zaie pixkena eta agerre baserriira. Ailegatzen direnean, sekulako zuzengunea, batzuentzat infernura, beste batzuentzat zerurako bidea topatuko dute. Han eskuinetara dagoen basarria handi hura da agerre. Hortxe, pare horretan hasten da, zuzengune motz, baina ezin pikoagoa. Aramae lasterketa buruan. Eskuineko txapelketa behin baina behar jaztako mutila. Bai, iraupen luzekoan ala rojupekoetan. Tituloa askotan irabazi izan du. Iaz arnazbidetako arazoekin ibilitzen. Erabaketa bat egin zioten, Horizkela eta Garizean. Hortxe, orentxe hasiko da, Reinta Aramae aldaparik latzenean, begira orko zengunea. Eta begira jendea, zeinen ondo egongo den errepide bazterrean, antolakuntzak behar bezalako neurriak hartuta esitu eta sokare bota dute, eta uste du txirrendulari gaur lekua behintzat izango dutela aldapatzar hori behar bezala ateratzeko. Begira nola gelditu den Reinta Aramae. Aldapa ateratzen da Aramae. Hor sekulako aldapa dago. Begira. Eta begira, txirrendulariek lekua daukate kasu honetan. Hau da, horrelako aldapetan gutxienez antolatzaile guztiek hartu beharko luketen eredua. Kasu honetan lan bikain egin dute antolatzaileek. Aurreneko egunean kritikak eman genizkien, egurra eman genien, akatsa handi egin zutelako, baina gaur goraipamenak merezi dituzte. Igoera garbi eta zalea gertu. Igoera garbi. Aramaek
besterik ez du egin. Taramaek. Toni Martin, begiren nola datorren Toni Martin hirugarren postuan, eta baita Mikel Landa ere. Arredondo ondoren. Galopan da Belens ere bai, Arredondo, hemen Tom Danielson. Exlaster ere bai, Atzera xo hortxe. Molar ere bai, Taramae oraindik aldapa bukatu gabe, Laster da gainean, Taramae. Galopan eta Belens, hemen Taramae, hemen izango dute helmuga bigarren pasaeran. Hor da Rein Taramae. Eta ja, talde txan ezer nahi, Zabiaga. Talde nagusian, lehian nagusia dutenen artean ezer den. Hauek atzean geldutakoak. Bai, hauek iesaldiko dira. Inpeior, Denis Sanker Sorensen berare Larri. Hor da Reichenbach, Bono, Timatatzero Conti, Visconti. Igor Anton ere gogoratu. Aurreko taldean. Hemen Kiekowski aurrera da Fermin. Eta horratzean liderrak, Beñati Intxausti, Nairo Quintana, Jon Izagirre, Henao, Purito Rodríguez. Eskarponi ere bai, lasai antzean hauetenak. Lasai antzean oraindik. Zakarin ere bai. Simon Yates ere bai. Peter Benning, Luis León Sánchez, Rui Costa atzeraxeago. Eta zertxo baita aurreratuta Kiekowski iruditu zait. Samuel Sánchez ere hor da, Serpa, Siutxu. Orain ikusi behar da pelotoi horretan lanerako zein dauden. Begira Kiekowski ari da jotzen. Kiekowski ez egin nahi du. Metro batzu hartu ditu, Michel Kiekowski. Bidezekin. Beñati Intxausti. Jarraian Purito, Nairo, Scarponi, Zakarin, Henao, Nieve. Dani Moreno. Eta begira gaur, aldapa handia, baina txirrendulari guztiek ez dute arazorik, jendearekiko behintzat aldapa ondo ateratzeko. Horrela behar zuen, lantiguak eta horrela behar dute antolatzaileek aldapa motz pikoak sartu nahi dituzten kasu guztietan. Beñat Intxausti talde buru jarrita. Talde handi samarra. Ez dago austurarik. Molema, Fermin. Aimar hor. Irienka. Horratzen dabienak, Zeniel Izon, iboztailea. Gorka Izagirre dator hor. Simon Gerran zen atzetik. Castrobiefan atzerago. Eta hau beste behin igo behar dute. Eta hau igo aurretik, hain gogorra ez, baina oso pikoaren beste gain bat. Errotatik gora dagoen gaina. Rein Taramae lasterketa buruari eutxiz, oso metro gutxirekin ateratu aldapa, baina momentuz aldeari eutxi egiten dio. Honen mesedea Fermin Mikel Landak izango du. Atzean taldetxo bat sortzen baldin bada Mikel Landa lasai joan daiteke, aurrean Rein Taramae taldekidea duelako. Beraz, Astana taldearen mugimendu honek Mikel Landari mesede egiten dio. Mikel Landa baldin bada gizonek indartsuena oso ondo egindako mugimendua eta oso ondo jokatu dute Murgiarraren aukera. Aurten agerraldi gutxi izan du orain arte, Rein Taramaek Murtzian agerraldi gogoangarria izan zuen, irabazi baitzuen gero. Eta bigarrena Algarben bigarren bukatu zuen, 18 segundora Montxikeko almugan Geraint Tomasek menderatu zuen. Mendatean biek egin zuten aurrera eta Britaniarrak menderatu zuen Estoniarra. Itzuliko honen beste denboraldiko hirugarrena du, hirugarrena agerraldia Rein Taramaek. Espainiako bueltan etapa irabaztakoa da, igotzailona, gora bera hundiak izan dituena ordea, lehen esan dugu. Oraindik adinez. Sasoiko mutila da, 27 urte ditu.
Loto Sudaldekoa, bai, besteak ere hemen dira. Hor Danielson, Eta hemen Mikel handa. Hemen Mikel handa. Zahor aurretik. Belens eta Galopan. Aurrera gogoratu, Astanako Rein Taramae. Taramae errapatu dute inundik ere, Fermin. Beraz, bi Astana, bi Loto Sudal eta Canon del Garmin. Canon del Garmin ere birekin izan da. Danielson eta atzerago Slakter du, Canon del Garminek. Hori, Taramae errapatu, orain bai Mikelek orain lan egin behar dauka. Taramae ez dago aurrean, beraz, beste baldintza berdinetan dago, eta ez dauka hitzakerik indarrak gordetzeko lan egin beharra dauka. Liderra. Eta hor Kiekowski doa, Kiekowski doa, bai jauna. Kiekowski. Maio zuriarekin, Michal Kiekowski. Iesaldiko batzuk harrapatu ditu dagoeneko, De La Cruz hor dauka eta De La Cruz ari da orain lanean jotazu. Toni Martin aurre zego izango du. Ametxere falta da. Beste, gehiago ere falta dira. Michal Kiekowski. Atzo segundo batzu galdu zuten, Michal Kiekowski. 30 segunduko atzerapenarekin dago. Eta Mikel Kiekowski luzetik ari da jotzen. Bestela 30 segunduko arazo ez baitago motzean konpontzerik. Eta horren bestez munduko txapelduna beti izan da gizon oso ausarta eta gaur ere ausardi hori erakusteaz gain pedal kolpea erakusten ari da Michal Kiekowski. Belens. Astanako biak, Taramae eta Landa, Astanak hiru izan ditu. Añoli erredu Astanak. Danielson, Canon del Garminekoa. Eta Galopan Donostiako klasiko irabaztako frantziarra. Lanerako oso boskote ona. Bi taldek bi ordezkari dituzte, beraz lanerako arrazoi guztia dituzte eta Tom Danielson gutxixiago da, baina gizon borondatzetxua da. Eta eskalatzaile ona izateak berari ere uste dut itxaropen izpi bat izten diola. Honek ordeatzen Slakter du. Bueno, Slakter zuen. Hola, ez dakigun hon izango den Slakter. Gertu izango duen, ala ia aukerari gabe izango duen. Horrek gertu baldin badu, ez da pasako. Eta pein Slakter bat egindakoan orduan beste laguntza gehiago izango lukete iesaldikoek. Eta hemen dago, ustekabekoa hemen dago. Kiekowski. Munduko txapelduna. Eta horrek ekarriko du Fermin, pelotoian ere jendea espabilatzea. Pelotoiak orain, iesaldiarekikoak behar bada lasai hartu ditzazke. Baina Kiekowski hor tartean dela kontutan hartuta, orain Movistarrek eta orain itzule irabazi nahi duten eskaikoek eta lanera. Hirugarren taldea da. Kiekowski aurreko multzoan da. Bigarren talde txabatean da Michal Kiekowski. Hau da Kiekowskiren taldea. Ez hau ere, hemendik ere aurrera egin du Kiekowski. Hemendik ere aurrera egin du. Begira, han aurrean doa Kiekowski. Han aurrean doa Kiekowski. Toni Martin hor. Betancourt. Hau De La Cruz. Bakarrik Kiekowski. Hori da ausardia, hori da joa. Teknikoki osona da. Oso mo jaisten den gizona da munduko txapetuna. Eta hor dauka Toni Martin zain. Hor dauka, banengoen bat Toni Martin. Hor dauka Toni Martin zain. Erne mugimendu garrantzitsua izan daiteke eta begira nor duen orain. Erlojuaren kontrako saioan 3 aldiz munduko txapeldun izan duen gizona dauka. Egungo munduko txapeldunak bere alde lan egiteko. Bigarren bukatu zen itzulia Michal Kiekowski. Hau da, arbeleko mugimendu, Xabiaga. Hau da, jokaldia atera ez dakik uno aterako den. Ondo bideratzea. Hori da. Eta hori txalotzekoa da. Emaitza ona edo txarra izan, hau txalotzekoa dela uste dut. 30 segunduko atzerapenarekin ezin zuen azken aldaparen zain egon. Ikusi eta gainera Euskaldiko honetan, itzuli honetan ikusi duguna. Bera aurkariak, bera baino gehiago direla malda motza hauetan. Horregatik, motzean lortzerik izan ez duena urrutitik jota talde estrategia burututa lortzeko alegin egiten ari da Etiz txapela kentzeko jokabidea. Lasterketa buruan Tom Danielson, Mikel Landa, Taramae, Tim Belens eta Toni Galopan. Eta ondoren
Michal Kwiatkowski, Tony Martin taldekidearekin, Michal Kwiatkowski aurten garaipen bakarrarekin da, Paris-Nizako aitzin etapa irabazita da aurten, Paris-Nizan azken sailkapenean bigarren izan zen. Podiuma beste lasterketa baten ere zapalduta da aurten, Algarven, Portugalen. Hau hirugarren taldea. Eta atzean Kwiatkowski gaurrera joduela ikusita, ez da orain giro izango. Orain bai... Mugitu beharra dukate, Fermin, mugitu beharra dukate. Batzuk bezala beste... Bai Skyk, bai Movistarrek eta bai Katusha. Hiru talde horiek lan egin behar dute, Kwiatkowski beraientzat mehatxu garrantzitsua delako egoera honetan. Egia da, diferentzia erraz jango diotela azken egoeran, Kwiatkowski orain izugarrizko ahalegin egiten ari da, eta orain utziko dituen indarrak gero beharko ditu agerreko aldapatzar horretan, eta hor diferentzia erraz jango dute teorian Enaok, Purito Rodriguezek eta Nairo Quintanak, bereziki Enaok eta Purito uste dut, baina Kwiatkowski mehatxua da une honetan. Oriorako bidean Kwiatkowski hortxe, bihurgunea esku iruntzatuta. Hauek Orion, alde handi xamarra dago oraindik, Alde handia dago oraindik lasterketa burua eta Mikel Kwiatkowskiren artean. Eta lasterketa buruan Mikel Landa hartu dute eskubirako bidea. Lehen baino 200 metro lehenago, orain Errota Altxerriko norabide horretan dira eta hor hasiko da aldapa. Aldapa... Errepide estuan eta tentea. Aldapa handia. 2010 urtean Chris Hornerrek erlojuaren kontrako saioak gain Euskal Herriko itzuli irabazi zuenean igo zuten kronoegorako aldapa da hori. Une batean gainera zorua zagartxamarra dago, porlanbidea bezala, gero errepidea hobe berrituta dago. Eta egoerak esan genezake bi zati dituela. Lehen da bizikoa gogorra atxeden alditxo bat eta bigarrengoa berriro gogorra. Eta gero ia aiako gain honetara, ia helmugako gunera ailegatuko dira, baina helmugara ez, kontrako norabidea berriro andatzara jaitsi, eta han hartuko dute agerreko aldapatzarrerako bidea. Hemen pelotoia sailkapen nagusian ondoen kokatuta dauden gizonen taldea. Eta hau da lasterketa burua. Eta lasterketa buruan atzo eguneko irizaldian bilin zen Tom Danielson. Eta bestea, Tony Martin, bere talde buruarekin, Kwiatkowskirekin atzetik. Hemen Kwiatkowski, Errotako bidegurutzean. Eta inguru hori, Mikel Landak ondo ezagutzen du, Fermin. Aurreko astean hor izan zen, azken kilometro hauek ikuskatzen izan zen Mikel Landa Astana taldeko murgiarra. Beraz, badaki, ze arazo izango duen, ze oztopo jarriko dion ibilbide gaurrerantzean, eta dituen indarrak nola neurtu behar dituen jakiteko oso garrantzitsua da aurreko astean egindako ikuskaritza lana. Etix Quick Step bilagunekin hemen, Tony Martinekin eta Kwiatkowskirekin, Valerio Conti dute gurpilean. Hor da liderra, hor dira Movistarrekoak, hor behar dute Katushakoek. Katusha uste dut, inor askorik ez daukala lanerako, baina bai Movistarrek eta Skyk, beraz, aia iragokie lan egitea. Hemen Landa atzean, Tom Danielson, hor da galopan, hemen Tim Wellens eta Rein Taramae. Hasi dira aldapa igotzen. Azken aurreko igoera, minutu erdia pasatxo. Ez da diferentzia Kwiatkowski gindar asko xautu duelako, eta bigarrengo igoeran xauketa hori ordaindu egingo du. Baina Kwiatkowskik hankaz gora jarri du Euskal Herriko itzuliko sailkapen nagusia. Ikuskizuna ematen ari da. Goi mailako txirrindularitza eskaintzen taldea egin duen estrategia bikainaren bitartez. Zuzendariarekin kontutan ikusi dugunean, esan dugu, zertan ari otzelain beste denboran egoera argitu ezin da edo, ari zen zerbaitetan. Michal Kwiatkowski orain ikusi dugu. Handazarroten gora izan da hori. Ari zen antolatzen Michal Kwiatkowski. Hor duzu egungo munduko txapelduna, junior mailan ere munduko txapeldun izana, eta lanean ari zaiona, aurkezpeni beharrezkoena, erlojuaren kontra munduko txapeldun askotan izan dakoa, buruan sartzear. Harrapatu ditu beste gizon batzuk ere, eta urrena harrapatzen dituenak ja lasterketa burukoak dira. Harrapatzen badira, tartean beste talde batzen. Horrein ikusi ez duguna.
17 segundoko errenta dauka Kiakowskik Maiotoriarekiko. Maiotoria talde honetan doa. Eta hauek orain txaldapan gora. Reintarama elan hundiari da egiten. Sekulakoa, bikaina. Ea landak asmatzen duen, lana borobiltzen. Hemen ari da sartzen Kiakowski, talde honetan ari da sartzen Kiakowski. Horratoz beste, Molar, Slakter, eta hau da lasterketa burua. Hau pelotoia, Movistarkoak, Eskaikoa, David López lanean. Eta Zakarin gurpilean. Gero Jon Izagirre. Gero Simon Yates, Henao, Joaquín Rodríguez. Salkapen nagusiko irunak urren ez urren. Niebere hor da. Jauna, Mikel Niebe bikain gaur. Jon Izagirre Euskaldunik onena saikapen nagusian, Henaoren aurrean jarrita. Bikain Jon. Saikapen nagusiko aurreneko irurak ordena horretan txe. Eta baita gero Eskarponi ere, Bangardenen pasada hor. Samuel ere bai, Atapuma ere bai. Orpello Bilbao, Kajarro Alkoa. Pellineatzen duela. Burua. Lasterketa burua. Eguna du, Fermin, eguna du Reintaramaek. Bere gurpilean Tim Wellens, hirugarren Galopen, Danielson eta atzean, Indarrak ordez, zur jokatuz, Mikel Landa. Hemen bigarren taldea, talde honetan sartu da Michal Kiakowski. Hortxe darama eskuinetik. Toni Martinen gurpilean, munduko txapelduna. Toni Martin, Usabia gaia frantzeko turra ikusi duen modu honetan. Toni Martinek hartu Kiakowski gurpilean. Eta gero, ez zertako balio izan Martinek egineko lan guztia, baina modu honetan kilometroak egin zituzten Asturreko etapa batean. Fermin, eta hau ikusita pentsa Toni Martine berak ze lan egin zezaken gaur bere buruaren alde saiatu izan balitz ere, Begira ze lan egiten ari den, begira nola pelotoitik alden zen eta lasterketa burura gerturatzen ari den. Hori bai aldea handia da, Alegia, nola igotzen duen Toni Martin esan nahi duzu. Andatzaraten gora eta igoko ez daba Toni Martin, askoz ere mendate pikoagoetan bere pisu astuna kalte gehiago egiten dion lekuan ere horrela ibiltzen baldin bada, ibiliko ez daba Toni Martin. Minutu erdiko errentarekin, horatu 30 segundora dagoela, Kiakowski sailkapen nagusian. Beraz, ia Fermin oraindik, ia lasterketa burutik pelotoira, ia 2 minutu egongo lirateke, Minutu eta 50 segundu, Erne garaipena aurrean egon daiteke eta Mikel Landak aukera izan lezake eta. Mikel Landak, profesionaletan, Errioxanet, Burgosko itzulia. Halo Mikel Landa! Etapa irabazi zuen Laguna Negran. Mikel Landa erritmo bizitzen, Tom Danielson bere gurpilaren bila. Mikel Landa atzo saikapen nagusian aukerari gabe geratu zen eta ara atzoko galerak zekarri nion Murgiakoari. Lehen sailkapen nagusiari lotuta zegoen orain askatasun eman dio horrek mugimenduetarako. Pelota asko aritzaio gerturatzen Mikel Kiakowskiri. Toni Martin eta jarraitzen komeria ditu Fermin. Slakter. Hor Xerel, hor dira Molar, hor da kofediziko Bagotere. Eta en pelota guatuko da. Tim Wellens, Mikel Landa eta Danielson. Hortxe dago aldaparik handiena. Errotako iguera aldaparik handiena hortxe dago. Pare horretan. Hortxe dira gizonek indartsuenak. Eta horrein kilometroak, kilometroak gutxi gura bera aurrekoi. Ja, gogorna pasa dute, baina Goronzko joerarekin jarraituko du mendateak. Mendate pankarta harrapatzeko horrein kilometroak geratzen zaila. Tarama esartu da berriro, Galopen gelditu da jokozkanpo.
Eta Danielson, Usabiaga, bigarren egunez jarraian lasterketa buruan. Atzo, Toni Martinekin, askoitan zuen. Kataluniako poltan ibili zela? 3 egun, alde ginda, bata bestearen atzetik gainera. Atxeen egunik gabetartean. Goi mailako txirrendularitza ikusten ari gara, Fermin. Iesaldi eta estrategia bikainen ondorioz. Goi mailako txirrendularitza ikusten da bai bi errelojoren kontrako saioa dagoela. Eta gaur dagoela. Apustu egiteko gaitasuna duenak, apustu egin beharra gaur dagoela. Hau ikuskizuna. Euskal Herriko itzuliko etaparik onena ari gara bizitzen. Nere ustez behintzat. Kiakoski kankaz gora jarri du, etapa garaipena aurrean sailkapen nagusio gizonek ez. Ieslariek gaur ausardiak gehien erakutsi duten gizonek izan dezakete, eta sokatira horretan dago gaur ikuskizuna mendate motz eta piko hauetan gora. Azelan egiten ari den Taramae. Azelan egiten ari den Hemen Taramae eta atzean Toni Martin. Eta Mikel. Hemen da Toni Martin. Iazturren esan dugu etapa batean antzera ibitizela Toni Martin. Gaztea gurpilen hartuta eraman zuen kilometrotan. Jendea lehertu eta alere segi egiten zuen Toni Martinek. Inguruko baserri horietan Fiesmin izango da mando ahulagorik Toni Martin baino. Izango den bai. La planxeko etapa izan zen. Turreko 10. etapa. Pero Kiakoskik zuen eguna behar bezala bukatu. Pelotoian Dani Moreno eta Zakarin jarri dira orain buruan. Ja Mikel Landa. Hauei aiako gainera ateratzeko eta askori falta. Hemen Begira, ze pedal kolpera karen honek. Slakter dakar gurpilean. Azze lan egiten ari da Toni Martin. Orain berritzen hasita, la planxeko etapa ura, bezperan milusen irabaztak Toni Martin. Erakusta jaman da. 50 kilometro bakarrik egin zituen. Gaitasun ikeragarria dauka Toni Martinek. Pelotoiko arribitxietako bada. Eta tarteka egiten ditu, mendiko etapetan horrelako agerraldiak Toni Martinek. Ia Suitzako turra irabazteak izan zen Toni Martin, bigarren mugatu zen azten saikapenean. Kiakoskiren ametsa hori bai itzaltzen ari da Fermin. Lehen 30 segunduko erreferentzia eman dute. 17 jaitsi dute alde hori orain pelotoi buruan lanen ari den Dani Morinok eta Ilnur Zakarinek. Eta Landa lasterketa buruan, Iarabarrak eguna behar bezala amaitzen duen aspaldian Euskal Herriko itzulian. Minutu eta 12 segundu daude Kiakoskiren taldera. Eta beste 15 bat minutu eta erdiko aldea oraindik. Onenekin Mikel Landa. Taldea garrapatu begibistan. Kiakoski. Toni Martin, Michal Kiakoski eta Toni Slakter. Eran azken taldea. Autoa geratu da. Autoneutroa. Aurrera da egiten autoa. Bazterran batean. Geratu behartu du berriz ere. Gain gainean dira, eta hasi dira jaisten. Hasi dira handazara jaisten. Beraz gero, eskuinera hartuko dute eta agerreko aldatzarra. Azkeneko zioko dute aiako maldatzarra. Fermin Erne, Mikel Landaren aukera izan daiteke eta. Mikel Landak lehen ere garaipen polita lortu zen aldapa, gora esan dugu, Burgosko itzulian, lagunan egerran, ustekabean. Erne, 4 minutuko aldearekin iesaldikoek aukera izan zezaketela aipatu dugu. 31 lagun. Ala moduz moldatu diren arren, berandu baino lehen espabilatu dira eta Erne oraindik azken hitza esan gabe dago, baina Mikel Landak azken igoera txukun egiten badu, berak beste edonor kadina aukera izan lezake garaipen handia, bere kirol bizitzako handiena lortzeko. Azkeneko bala ditu Usabiaga, azkeneko zein euskaldunek irabazi zuen etapa itzulian, David Herrero, hemen igertu. Etizen estrategia goraipatu dugu, baina Astanarenak ere. Emaitza ona edo emanez,
sekulako lan egin dute. Pentsa, zenbat lan egin duen Valerio Agnolik aldapagora. Iesaldiari ark eutxi dio batez ere. Gero jarraipena batez ere Reinta Aramaek eman dio, ea Mikel Landak behar bezalako erremate jartzen dion. Sekulako lana Martinelliren Astana taldea egiten ari dena. Jon Izagirre, Quintana gurpilan duela, Joaquin Rodríguez. Eta enao, Eta liderra Maiotoria, eta Escarponi. aurreneko lauak, Fermin. Aurreneko lauak, salkapen nagusiko, aurreneko lauak elkarren segina jarrita hor. Hauek, hasi dira gorra, Fermin. Hauxe da azkeneko aldapa. 50 segundu dauzkate. Danielson, Mikel Landa bere gurpilean. Hauek bera oraindik 50 segundu talde honekiko, Kiakoskirekiko, geixiago dago pelotoiarekiko. Beraz, eutxi Mikel. Talde honekiko minututik gorakoa oraindik. Beraz, aukera dauka Mikel Landa garaipena lortzeko. Danielson, Landa, Ibelens, Eta Landak. hemen talde estrategia bai ez duela balio. Hemen norbera behar du aldapa Burgosen horretan. aldapa gora eta ia zere Trentinen aldapa gora irabazi zuen. Errenta polita dauka. Errenta asmatu egin behar du eta ja. Oso gutxi diatu da. Hemen Isa Kiakoski dagoa. aldapa gora. Edo nahi du. Bata baino gehiago nahi du. Eta garai etorri zaio, baina Toni Martinez jarraitzen du lanean. Beste behin txapelak entzeko moduko lana. Urrea balio du gizon honek. Berak irabazi eta besteri lagundu ez ezik. Irabazi arazi egiten die. Slachter ere horrator gurpilean, kanon delekoa. Ea Mikel Landak asmatzen Hau pelotoia, Hemen ere mugimenduak izango dira. Erne mugimenduak izango dira. Hor da Jon Izagirre, Quintana gurpilan duela, Joaquin Rodríguez, Henao, Zakarin, Escarponi. Bankarderen eskuinetik. Teiai Bankarderen estatu batuarra, Puritoren parean jarri da. Hemen burua, Danielson, Quintana Landa gelditu eta egiten da, Belens. Fermin. Quintana gelditu egiten da. Quintanak ez du ekimenik hartu nahi. Tarama jatzen gelditu da. Landa gurpilan, Landa Zainketa lan egiten ari da. Bondonen irabazi zuen Trentinoko giroan. Zainketa lan egiten ari da Mikel Landa. Esperientzia handierekin ari da jokatzen. Azken aldapan dago hemen. Azken aldapan dago, Fermin, ordura arte. Ahalik eta indar gehien gorde behar da. Espaldian Euskal Garaipenik ez da izan Euskal Herriko itzulian. David Herrero izan zen azkena. Aurretik Iban Maio. Hau da lasterketa burua eta buruan garu euskaldun bat. Erne. Simon Yates. Horikako gaztea mugitu da. Erritmoak eta bizia egin du. Hemen lasterketa burua, hemen etapa ikusten dago. Aurki sartuko dira azken aldapa gogorrean, aurki dira. Aramae hor dator, gerturatzen ari da Reinta Aramae une batez geratu eginda, baina anazaldu da berriz ere Esponiarra. Erne aurki mugimenduak izango dira eta aurrean. Joaquin Rodríguez hor. Beste norbait mugitu da. Espilaken gurpilean. Nairo Quintana mugitu da, Fermin. Aurra Nairo, bai, eta ena orain. Katuxakoen atzean. Eta oraindik ez dira gogorrenean sartu. Eta hemen burua, Atzekoak. hemen etapa garaipena. Hemen erabaki behar dute eguna. Haze etapa amaiera, haze etapa ikusten ari garen, hau da hau. Goi mailako txirrendularitza. Zalerik gutiziatxuena ere asetzeko modukoa. Hor da liderra llegatu da, Quintanak egin du erritmo aldaketa, Katuxakoak espilak eta Purito izan dira. Bankardaren sufritzen, Jon Izagirre ere sufritzen, Escarponi ere bai. Simon Yates dikoak gora. Iesaldikoak biharrekoak ari da. Kiakoski hor. Michal Kiakoski. Slakterrek aurrera jodu. Kiakoski potx eginda gelditu da. Berriz ere lasterketa buruan gara. Erne azkeneko aldapa, Fermin azkeneko aldapan sartuko dira eta. Eta Simon Yatesen mugimendua, Erne Simon Yates 10 segundura dago. 10 segundura dago Britaniarra. Slakter izan dugu.
kartuxako bat, orain aurreratu da, ja. Jon Izagirre, Espilak. Hemen begiren olako markaketa dagoen artean. Purito, Nairo, Henao. Joaquin Rodríguez, Quintana, Henao, Escarponi. Pero... Ernemen aldapa hemen dago, etapa hemen dago, Fermin. Etapa hemen dago. Tim Wellens, Mikel gainean, Tim Wellens aurrean, Mikel Landa bigarren postuan, Danielsonek ezin du. Mikel Landa doa. Mikel Landa aurreneko postuan, Tim Wellens atxan uzten ari da. Arabarrak irabaziko du itzuliko bosgarren etapa. Azkanako Mikel Landa etapa irabaztear ikusi ezagun aspaldiko partez euskal garaipen izango du itzulian. Bere hirugarren garaipena lortzear Mikel Landa aurrenekoa Burgosko itzulian lortu zuen. Bigarren aia Trentino Montebondone ezagunean. Eta gaur aian Euskal Herriko azken aurreko etapa irabaztear Mikel Landa Murgiarra. Bigarren posturako Wellens, hirugarrenako Tom Danielson. Ikaragarria egitera doa Mikel Landa. Bikaina. Hemen da Mikel Landa. Mendatea bukatuta, garaipenaz gozatzen hasteko moduan da. Atzo sailkapen nagusirako lehiatik kanpora geratu zen, ara hemen saria Mikel Landarentzat. Astana taldeak egindako estrategia bikaina borobilduko du Mikel Landak. Urturreko aurreneko garaipena du bere kirolizitan Mikel Landak Euskal Herriko itzuliko bosgarren etapa. Txaloak Mikel Landarentzat, Murgiarra nagusi, bigarren Wellens. Eta ea atzean zer gertatzen den orain azkeneko aldapa horretan. Ea favoritoen artean zer gertatzen den. Henao hemen da. Henao, Purito, Nairo atzean utzi dute. Henao eta Purito aurretik Simon Yates. Henao batera eta bestera. Gainean dira. Nairo atzean. Olen bestez Henao eta Purito denbora berean geratuko dira sailkapen nagusian eta segundo batzu galduta geratuko zaigu Nairo Quintana. Simon Yates. 10 segundora dago, Britaniarra. Galopen helmugan. Hemen dira, Maiotoria eta sailkapen nagusiko bigarna, biak elkarrekin. Etapa Mikel Landak irabazi du. Nagusian ez da aldaketarik izango. Simon Yates. Hauek, 2 segundora. 56, ea orain, zenbatera sartzen den, Nairo Quintana. David López hor. Molema atzean, Pelore bai hor dator David Lópezen atzetik. Kiakowski, Quintana orain, Scarponi, Zakarin. Molema. Van Garderen. Quintana Larri. Quintana Larri, Henao eta Purito elkarrekin. Eta Puma. Benez poliki. Eta Puma horretik sartu dira Van Garderen, sartu da Samuel Sánchez. Kontu da Van Garderenek eta atzerapena izan dutela eta horren beste. Segundo batzuk. Erlojuaren kontrako saioan espezialista hobea dira, baina gaurko atzerapenarekin uste dut ja jokoz kanpo gelditu direla. Hor garaipena uste dut, Henao berak esango nuke Fermin, garaipenerako pausotxoa eman duela Quintanari ere diferentzia aterata, baita Jon Izagirre eta TJ Van Gardereni ere. Igor Antón helmuga dator, eguneko iesaldean ibili eta gero, postu polita izango du. Etapan Igor Antonek etapa Mikel Landaren zat izan da, aspaldiko partez, osabia, aspaldiko partez kontatu eta gozako izango du. Aspaldiko partez, iesaldi batek, estrategia ausartak, sari eman du goi mailako txirrindularitza eskainita. Pello Bilbao. Oso goi mailako txirrindularitza, pelotoiaren kontrolana ez da nahikoa izan. Iesaldiko kide ausarten ametsa zapuzteko kasu honetan. Estrategia bikainak, etapa hasieratik estrategia bikaina azken kilometroetan, Kiakowskik etiz taldeak egin duena bera ere. Saiatu dira, ez zaila ondo atera, baina saiatu dira ikuskizun eman dute. Beste zer galdurik ez zaukan Kiakowski motzean jota ez zuen emaitza hoberik lortuko. Beraz uste dut, arazoari irten bidea emateko ahalegin serioa egin duela etisek eta hori ere txalotzekoa da. Eta pentsa Agnoli zemat, orain Agnoliren lana datorkit gogora Fermin. Taramaek ez etxitzearen oroitzapenak dauzkat. Eta gero Mikel Landak errematea jarri. Astanak eguna borobildu egin du. Bai jauna, txapelak entzekoa.
Eta antolatzere txaloak, igoera hain gogorra eta hain komplikatua, hain garbi, usteagatik. Hau da eredua, txirrindularitzak behar duen eredua. Txirrindularitzak bere alderi txarren astelenean ezagutu zen segurtasunari dagokionez, baina beste itzuliek eredu horretatik ere ikasi behar dute. 25 urte ditu Mikel Landak, 3. garaipena izan du gaurkoa, orain arteko handiena. Golturrean irabazi gabe zen, golturrean non eta etxean irabazi du, itzulian, eta 3. garaipena, usariak aldapagora. Zen, Trentino Niaz eta Izquirian. Eta seguru nago Fermin aurreko astean ibilbidea ikustera etortzeak asko lagundu diola indarrak orekatzeko garaian ere. Maixutasun handiarekin jokatu du, hain gazte izateko, odola hotz eukidu eta distantzia proposa egoki aukeratu du Tim Wellens menderatzeko eta Tim Wellens menderatzea ez da untzaren gauerdiko ezkila. Hortengo negoan arazak izan ditu, aurreneko konzentrazioan gaixotuta etxera itzuli zen. Zitomegalovirus bat harrapatu zuen. Ondoren kalpenen beste konzentrazio bat egin zuen taldeak, baina ezin izan zuenan parte hartu. Ezen osatu. Gutxi korrituta etorri da itzuli da. Atzo atzerapena izan zen arratzen, eta ara atzo atzerapena ondoren gaur nola amaitu duen eguna Mikel Landak bidesoa jasota sartu da Aiako helmugan. 25 urteko arabarra. Orbearekin pasatzen profesionaletara. Orbean 2 urte egin zituen. Ondoren Euskaltel Euskadin 3 urte eta hau 2. du Astanan. Eta amaterretan lortzeko garaipenak ere lasterketa gogorretan ditu Mikel Landak. Deitz eta Enoren artean, lehen 10 zeuden, 3 izan dira bera 7. 7 geratuko da Deitz. Eta Quintana berriz, Henao eta Juritoren gandik, Zagon. Ahí estamos también con el dorsal 22 para el hoy líder de la clasificación. Eta pelotearekiko ia minutu bateko aldea, Mikel Landak eutxe egin dion minutu bate. Eta masera sartu dira, Henao eta Jurito. Ies egindakoak ere gaur, pelotoiak egiten dituela kalkuluak ondo, baina ies egindakoak ere ondo egin dituzte gaur. Bien ataketak, eta biharko favorituen zerreta horretan, zein txirindularik irazen zaizigu gaur baute mode makerolikoa izan du. Nagusian, Deitz 3. 7. 12 Quintana. 12 segundora geratu da Nairo Quintana. Eskarpuño 22 dira, Espilak ere 22 dira, 28 Zakarin, Euskaldunik onena Jon Izagirre, 36 dira Van Garderen eta Thibaut Pinot. Eta ikusi dugu, Xabiaga. Beste behin. Zoragarri izan da, gaurkoa benetan zoragarri izan da. 3 egun dara matzago. Nire ustez, etaparik onena gaurkoa izan da, ezaugarri asko izan dituelako, desberdinak izan dituelako, dena puri-purian egon delako, gori-gori egon da lasterketa, eta uste dut, goi mailako benetan txirrindularitza eskaini dutela talde asko. Gaur, ausardia ikusi dugu, kirol maila ikusi dugu, kalkula ikusi dugu, borondatea ikusi dugu elkarri laguntzeko, favoritoen arteko erasoa ikusi ditugu, uste dut, zikilismoak bere handitasunean dituen ezaugarri guztiek bat egin dutela aiarako bide honetan. Polita izan da bai. Polita izan zen Zumarrakoa, baina gaurkoa bikaina joan da. Henao eta Jurito saikapen nagusiko aurreneko biak elkarrekin sartu dira, gogoratu. Quintana ibili dela gaur ere larri. Ez dago Quintana, ez dago. Puntutxoa falta zaio. Puntutxoa edo puntuta erdi. Puntutxoa falta eta hauen paregongo litzateke eta erdi bat osatuta hauen gainetik normalen egon oite moduan. Beste euskaldun bat Euskal Herriko itzuliko palmareserako
Esan dugu, David Herrero irabazi zen orain horrena, 2008an irabazi zen David Herrero. Gero David Herrero hemendik gertu istripularri izan zuen, Orioko helmugan. Eskubirako bihurgune batean? Garrazorra utzi zuen. Kunego irabazi zuen. Urte hartan bertan? Bianan etapa urte hartan bertan. Aurret, Iban Maio izan genuen etapa irabazela, Ibanek bat, Hiru irabazi zituen, Legazpin amaitu zen aurreneko etapa, eta Hondarribian jokatu ziren biak. Ezako saioa eta arratsaleko rojupekoa. Iban Maioren aurretik, Aitor Rosa genuen, Altsasun etapa irabazita. Itzule irabazien, Aitorrak urte hartan. David Etxebarria berriz, Elgoi Barren irabazi zituen urte hartan. Sektoreko biak betzeko eta arratsaldekoa. Eta zerrenda horretara Mikel Landa pasada gaur. Hor dugu Bazilik Irienga jaun Andreo Lekunberrin etapa garaio Euskal Herriko itzulian, honek eritzerreko tiro, honek itzulia hondietan garaipenak lortu ditu. Mendiko Maiotak izan horren zalitan da. Eta tarteko minutako ere. Fraileren zat. Horronetx, bere ondoan. Minuta horretan. Eguneko iesaldian gaur 31 lagun, 31 eta iesaldia mugaraino jarri dute. Eta iesaldian inbertsena Mikel Landa izan da. Gajarduak ere esan etapa egin. Beti zen estrategia deigarri izan da, Astanarena ere bai, beste neurri batean, Gajarduena ez da gutxiago izan. Dituzten helburuetarako egin behar zuten guztia ondo egin dute Eugenio Goikoetxearen mutilek. Ikusi dugu, Gorka Izagirre. Atzerretarrak berriz ere esango dut, zailega hemen aurreneko ari dut zen. Txalo egiten dute azkeneko ari. Hala egin behar zaio. Hortxe dugu jaun Andreoak, Mario Costa, Fabricio Ferrari, ahí está el aplauso para Omar Fraile, también el mayor de la montaña encima, vamos a continuar las clasificaciones, vaya, la junta. Honen beste ziarko erlojupeko geratzen da, aurtengo ekitaldia bukatzeko. Kilometro pasatzeko saia dute, bakarka egin beharrekoa. Gaurko bibidean egin duten zati bat, egin behar dute biak, erlojupeko saio gogorra. Oso gogorra. Egin duten hori errepikatu beharko dute biak. Gurekin dugu, gaurko garaile handia. Bueno, Mikel, zorionak handia egin duzu eta. Eskerrik asko. Odolotzarekin jokatu duzu horre bukaeran, Bai, pisa belurra neukan, Danielson beti egon da horre gelditzeko zoria, baina zen gelditzen ez, eta, esperientzia handiko korredorea da, eta, bera nuen, behin galopen atxean geldituta, bera nuen, kontrintante handiena, Estrategikoki, Astanak bikain jokatu du. Bai, primeran jan zaigu ez, iesaldi handi horretan, 3 sartu gara, Añoli lana egiteko ez du arazorik izan, Kriston lana egin du, baita Tarama ere azkenean oso ondo esportibili da, eta ni bakarrik errematatu behar izan dut, Profesionaletan zure garaipenik handiena da, gainera zapore berezia data aurten neguan oso gaizki pasatu duzulako, diruzarekin da. Bai, ala da, igual, goturrean lasterketa bat da importanteena, baina batez ere neguan noragoen naizen ikusita, gehiago. Eskerrik asko eta gozatu garaipenarekin. Eskerrik asko. 25 urteko Arabarra ez du garaipen asko, baina dituenak leku seinalatuetan lortutakoak ditu. Laguna Negran garaipen polita da, Burgosen lor daiteken politena, Trentino Montebondone Italiako giroan ere
Eta poliki izan da. Arrastoa den benetea da. Dira, Amets bera ere pozik, taldekideak izan abaitira Mikel Landa eta Amets Txorroka. Biak sartu dira, berezik gogoratu Anton eta Frailere iesaldean izan direla. Eta iesaldia gaur arrakastaz amaitu ahal izan dute. Hor aurpegien ere antzeman zitzaion Mikel Landari Cinco Elens baino arrazago zikoala. Cinco Elens begira iai aginkari zen eta Mikel Landa segurazki gero podioan ikusiko dugun ia irrifarrarekin zegoen. Arnasa askorik berotu gabe eta nahi izan duenean pedalkolpe askoz ere biziagoarekin. Garapenare uste dute egokiagoa zuela, segurazki aurreko astean hori ikusi zuelako eta dena ondo egin du. Erozik, esango luke 10 bat urte badara matzela profesionaletan Mikel Landa. Aurrera, Alfonso. Gurekin beste protagonista bat, Amets Txurruka, gaur ere iesaldian sartuta, Caja Rural protagonista, egun benetan gogor batean. Bai, gogorra ez, batez be atzokuan ondoren, gogorra gure, baina bueno, guk bintzen mendia mantendu meta volantiak ez dakit, horrebiliga burruketan, da bueno, geure maile bintzat ez. Mikel Landak irabazi du, zuretzat ere albiste pozgarria. Bai, oso pozgarria ez, erlazio oso naukegu, da iesaldian alkartu garen izan hotzet, bueno, gauzero egune da, eta inkluso zozer laguntien ego zundik egin goze, azkenien zegoen eta betxu, meta heldu eta berak irabazia lezati, bueno, eta pozgarria. Caja Rural aurten ere itxura paregabea ematen ari da. Bai, gure helburu hori izan, ez penie pixka, zailkapenien bat horra hurrien ez egotie, parrilan eroriku eta gero, berazan pixka gizona horregoteko eta pena bat izan da, baina bestelan egunero burruko horretan eta nik uste geunken helburu bete dugula. Eskerrik asko, man. Eskerrik asko zeuek. Lanak eginda dira Caja Rural erregeakoak. Zekapen osagarriak eureganatuta. Egin behar hori zuten eta hori bete dute. Protagonismoa izan dute. Egunero gainera, ez da egunik izan bai. Caja Ruraleko gizonik gabe iesaldian aurrera, Alfonso. Gurekin orain Beñat intxausti, Beñat Nairo Quintanak ezin izan du Puritoren eta Enauren erritmoa jarraitu. 12 segundora dago orain. Bueno, bagenekin igoera hau bai Purito eta Enaurentzako egokia basela arrate baino, por ejemplo, eta bueno, nik uste eguna, bueno, espero baino igual pizkate gehiago aldugu, baina bueno, salbatu dugu eguna, eta bueno, momentuz ondo dena eta bihar ikusiko da, ezta? Hori da, berazen favorito nagusia, Nairo, orain 12 segundora dago, bihar erroiupekoa, ez dakit nola ikusten duzun erroiupeko hori? Bueno, irekia dago, nik uste lehia polita ikusiko dugula, hiruren artean, da beste ere mat segura gerteko dena edo beste gehiago bai. Eta nik uste dut niño bihar egon lehikela sorpresaren bat. Bale, eskerrik asko baina. Zondo. Ondo dena esan du baina esan gauza bat egin duztu pentsatu beste zarra pentsatzen duela. Kompromisozko erantzun egiten dira kasu honetan. Nik uste dut Movistarrentzat astea ez dela uste bezain ondo joan. Guk bezala beste itxaropen batzuten. Bai, zalantzari gabe. Bai, aurrera, orain lidera du, Zerkulu Henao. Bueno, Henao, sigues con maillot amarillo, tras una etapa durísima en un final de etapa espectacular. Sí, la etapa dura, sabíamos la dureza de la etapa de hoy. Bueno, el equipo hizo un gran trabajo, al final también entró un poco Katusha, Movistar, a controlar a Katoski, ¿no?, que había partido, y bueno, yo creo que, como dije, esto se va a definir a crono y todos tenemos posibilidades. Habéis distanciado a Nairo Quintana en 12 segundos, se los ha metido a 7 ahora Simon Yates. No sé, ¿cómo ves la contrarreloj de mañana? Va a estar muy igualada. No, es una diferencia mínima, ¿no? Creo que con Quintana no hay tiempo suficiente, sabemos la calidad de corredor y bueno, Puritos al mismo tiempo, o sea que está abierto y vamos a luchar hasta el final. Tienes una oportunidad única para ganar esta carrera. Sí, ahí está otra vez la oportunidad como el año anterior, ¿no? Gracias. Ojalá las piernas respondan y bueno, lo importante es que estamos muy contentos con lo que hemos hecho. Gracias. Uste dut, saikapenan duen aldea baino, erabakigarria izango dela, biharko errojupekorako motorrean dagoen aldea. Nik uste dut, Aldapagora, Enaoren eta Quintanen artean aldea dago. Geratu den aldea, naharmendu den aldea, uste dut, hori dela alde duena. Atzoko helmugak eskutatu egin zuen aldetxo hori.
atzoko helmugak ezkutatu egin zuen, eta gaur ere zerbait asko ez, asko ezin delako ikusien aldapa motzean, baina gaur ere diferentzia ikusi eginda, eta Purito erlojuaren kontra ez da ibiltzen, beraz bihar izugarriren bat egitez badu, ez da Henauren pare ibiliko, Henao bera, ez da hain aldrebesa, Euskal Herriko itzulian ere egia da, liderza galdu zuenean, baina 7. postu behintzat egin zuen, giroan 9. postu bat ere badu, eta Kade Levans eta horrelakoa bere inguruan ibilita dira. Alex Dausetek irabazi zuen erlojuaren kontrako saio hartan 9. egin zuen, erlojuaren kontrako saio luzean, eta uste dut orain, inoiz baino hobeto dagoela. Eta lehen kasuak ezagutu izan ditugu, txirrendulari bat oso ondo dagoenean, berea ez den espezialitaten ere ondo ibiltzen. Hori bai, hemen aukera handia dute. Simon Yates bera ere ez da gaizki ibiliko. Horren erreferentziarik ez dauzkagu 22 urte dauzka, ez du gutxi lehiatu du, eta maila honetan ez da inoiz ibili. Baina Yates ere hor dago. Zakarin ere bai. Inorrezin da baztertu. Baina zerbait esateko uste dut, letzuk lehen esandakoagatik, sailkapenak erakusten duena baino, gorputzean, gordean daukalako, Henao, uste dut, garaipena lortzeko adina indar izan dezakela bia. Sergio Luis Henao mailatoriarekin, Sergio Luis Henao ez du garaipen asko. Eta 12 izan zuen garaipenik etzen izan, teleko giroa 9. bukatu zuen. Iaz ez dakit arazoren badaukagun edo. Geure ahotsa ez du entzuten, arazoren baden tartean, orain bai, orain momentu batez ahotsa galdu egin dugu. Esaten ari ginen bezala, iaz denboraldian ezer gutxi lehiatu zuen, iaz taldeak baztertuta eduki zuen bolada luze batez. Aurten itzulian orain arteko hundiena lortzear da. Orain bihurteko itzulian etapa irabazi zuenean podiumean amaitu zuen 3. postuan, baina orain bai, orain izan diteke podiumeko 3. hori gutxienez ziurtatua duela. Garrantziko izango aurrena bukatzea, eta aurrena bukatzea badu bigarren izango litzateke logikoena, baina zalantzai egitenak biharko bakarkako saioa garbiko dizkigu. Bilbotik lasterketa abiatu zuen bezala abiatu, eta bazirudien Quintana bakarrik horretu bertzela. Bai, hori ala da. Orain zer da, eta azken erlojupekoa ailegatuta, Quintanaren aurretik 3 lagun. Ez bat, eta ez bi, 3. Eta Quintana berare ez dago puntuan. Eta bat puntuan ez dagoenean, ondo menderatze ez duen espezialitate horretan ere ez da ondo ibiltzen. Aba, Quintana badakigu erlojuaren kontra txukun ibiltzen dela, eskalatzaile peto izateko oso ondo ere, beste asko baino beto, eta Euskal Herriko itzulien bertan erakutsi izan du hori berak garaipena lortu zuenean, Toni Martinen atzetik 2. postuan sailkatu zen, baina horretarako bete-betean egon beharra dago. Bat bete-betean dagoenean, orduan bai menderatzen ditu bereak eta bereak ez diren espezialitateak. Eta baldintza horretan Henao dago, ez Quintana. Quintanari puntutxo bat falta zaio. Badaki ikusi du puntutxo hori falta zaiola. Eta hori buruan hor dago. Eta horrek bultza baino gehiago galgalan egingo dio. Eta orduan biharkorako hain da erabakigarria hori, beraz uste dut horregatik, Quintana oraintxe bertan garaipenerako iaia ez aukera gutxien, zina guztiz baztertu, baina bera baino dezentez hobearekin badira hor beste 2 edo 3. Eta uste gabeko handietako bat hori izan da. Nairo Quintana favorito bakarra zenik ez genuen esaten, nagusia zela bai, eta begira orain zein den egoera. Eta uste dut, Movistarrek berak erakutsi zuela eguna joan eta egun etorri, garaipena lortzeko konfiantza oso arekin etorri zirela. Mikel Landa eguneko protagonista hundia. Etapa irabazi du Mikel Landak. Aspaldiko partez itzulian euskal garaipen bat gozatu izan dugu. Eguneko iesaldi harrapatu du Mikelek eta 31 lagunez osatutako talde horretan bera izan da indartsuena. Aiako helmugan Mikel Landa, Tim Wellens, iesaldikoak Aiako helmugonetan goratu Quintanak atzera pentsa izan duela 12 segundo utzi dituela eta tarten saikapen nagusian Simon Yates
sartu dela eta Aiako helmugara bidean aipatzeko bestea Kiakuskiren mugimendu ausarta. Urrutitik mugitu da Kiakuski, aurretik zuen Toni Martinen laguntza aprobetxatuz, dena jarri du mai gainean, baina gure txarloak irabazi. Aurrera, Alfonso. Gurekin Omar Fraile. Bueno, Omar, otra vez protagonistas de la jornada y mantenéis la recompensa, ¿no? Sí, al final hemos conseguido un poco el objetivo que nos marcamos y bueno, ya estamos aquí, así que nada, disfrutar y bueno, la verdad que ha sido un día largo pero bonito. Está haciendo muy dura esta vuelta. Sí, la verdad que se está haciendo muy dura, hoy ha sido otra etapa, ya esperábamos que iba a ser dura y efectivamente se ha hecho muy dura y al final ha llegado la carrera rota por todos los sitios. Y que sea una vuelta con final feliz para vosotros. Sí, mira, al final hemos conseguido entrar en la fuga porque había que entrar. Danielson se ha metido también y bueno, lo bueno es que hemos ido pasando todos los saltos y lo hemos podido asegurar ya. A falta de un puerto ya lo teníamos asegurado. Eskerrik asko. A vosotros, eskerrik asko. Gaur egunean esaten den bezala, osegega, bai edo bai, sartu beharra zeukaten. Eta sartu egin dira eta lortu dute, esan dugu, ametxek ere esan dugu. Itzuliko helburua bete eta geratu direla, Kajarrual erregeakoak. Ondo beteta ere. Aurten bai izan dezaketela ia goia jo dutela, uste dut. Bai, iaz itzulia... Iaz lengon ametxe bai ezko esan zen, baina nik uste dut objetiboki ere, orain dela 2 urteko hartua, urtengoa eta iazko tartan jarri ezkero, iazkoak ez duela beste bien mailarik ematen. Bai, Alfonso. Alfonso? Bai, gurekin dugu Patxi Bila. Bueno, Patxi, nik eta bain, zer berri daukazu Olivier Zaltzen inguruan? Bueno, guaina ospitale egin dut, Donostian dago, eta berez, badiru ez dauka ezer apurturik, amnesia ere, atzera egin ari da, eta gero eta oroitzapen gehiago dauzka. Eta, prinsipioz badiru susto ondigot izan dela, baina bertan beratiko dela hortan besterik ez. Bueno, orain, lasterketari buruz, nola ikusten duzu itzuli bukaera hau, biharko erroiupekoa? Baina esan, bandikan denboren berri ez daukat, baina, bandikan biharko erlojupekoa berezia da erabat, eta, interpretatzeko zaila. Hanik uste dute, bandikan denbora irabazido galtzeko aukera asko daula. 7 segundo ateratzen diete Enauk eta Politok zaino ireitzi, 12 segundo Nairo Quintanari, eta kitzelan ikusten duzun? 12 segundo ez dira, inondik ere denbora asko, ikusi genuen dela urte pare bat Nairo zenolako erlojupeko aintzen hemen Euskal Herriko itzulian, eta nik uste dut bandikan dena zabalik dagoela, ez? Esan bezala teknikoki eta energetikoki interpretatzeko erlojupeko berezia da, zaila, eta nik uste dut handikan dena irekia dagoela lagun artean. Eskerrik asko. Sí. Irekia bera? Zaila, batez ere nik hori izango nuke, Fermin. Oso komplikatu da. Segurazki batzu ez dute jakingo ze bizikletarekin egin ere, lehen da biziko zatian pentsatuko dute behar bada abiadura handian joango garen ez aerodiren... Baina, usabiaga ez alitzaten ustekabeko izango bihar Quintana gauetena mendera... Nerezako bai. Honen arte ikusi du galdapa gora Estela, Enao eta Purito adina eta orain zerra eta bihar errojupekoan denen aurretik. Nazkaldeko balitzai gori... Arrituko nintzen. Ia da ustekabeko eta jogarko izango nintzen. Hau oso zabalaik ezin dugula hitz egin kasu honetan. Gauzak estu daude eta edozein emaitzaia posible izango nintzen. Baina erlojoren kontrako saio hau oso zaila da. Baina ikustu ere zaitasunak hain handia direlako, hain ondo ez dauden horiek gehiago nozituko dute hori. Oso indartsu dagoen batek errazago konpontzen ditu komplikazio horiek ere, eta indarren arabera uste dut, erakusten duena, salkapenak erakusten duena, baina alde handia dagoela Enao da besteen artean. Eta Enao non eta urduritasuna jota, presioak menderatuta, edo bateraki oroitzaten txarra, erlojoren kontrako saio oso txarra egitez badu, nik uste dut, gaitasunez, hori usabiaga, hori Samuel gertatu izan zaiola azterketa honetan, behin baino gehiagotan. Eta Samuel da adibidea, espezialista izan gabe batzuetan, goia jotzen du eta urrena behera, gora bera hundiagoak izaten dituzte espezialista ez direnek. Eta Jon Izagirrek segurazki, gaitasunez justusiago David, baina ikusiko dugu nola oso saio ona egingo duen, edo Bangarderenek naiz eta horiek badutelako zerbait, badutelako erlojoaren kontrako saioak berez eskatzen duen gako hori. Eta horiek, gora berak izaten dute bai, baina ez direnek baina askotera txikiagoa. Hor da Enao, Sky podiumean, mailatoriaren jabe da Sky, biharko geratzen zaile. Sky eta digarren Katusha eta zer demoraliari ari diren egiten bat azin bestea.
bata zein bestea. Bitaldeak ari dira nabarmentzen, eta ez lagun bat eta birekin, askorekin. 7 segundora Simon Yates, Quintana Madira, 22 Scarponi Espilak, baita 22 Zakarin gero, 28 da, Joni Zagirre Euskal Domikonen 28 da, 26 da, Garderen eta Pinot. Eta, Simon Yatesek zer egiten duen. Gaur uste dut, askoz ere markaketa zorrotza egin dutela Nairo Quintanak, Puritok eta Henao, eta Simon Yatesek behar bada hori baliatu duela. Baina joduenean, diferentziari eutxe egin dio, eta igoretan ondo moldatzen da. Gaztea da oso, erreferentzia askorik izaukagu, baina txukun ibiliko da. Errobetan nilek esan dit, pena dutela. Adan erretiratu izana, pena dutela, erorita gauzea eutxita, izuzon itzulia, Adam Yatesek, ura baitzuten, talde buru, arengan baitzituzen itxaropenak. Eta orain arte, Adanek, anaitza hobiak eman ditu. Anaia bikiak dira. Lehen gurtean Adanek Turkiako itzule irabazi zuen. Mendiko saikapena, Jaun Andreo, Fraileren da. Omar Fraile, Kajarroa Herriako Bizkaitarrak irabazi du ortengo mendiko saria. Ia, tarteko elmuak irabazi zituen Omar Frailek. Hamez txorroka bigarren. Horren bi urte. Mendia eta tarteko elmuak. Omarrak egin duena egin zuen. Eta hemen Joaquin. Hortxe Jaun Andreok, Kakusa taldeko txirrindularia 6 garaipen Euskal Herriko itzulian. Hemen Joaquin Rodríguez. Itzulia inoiz irabazi. Hemen dauka beste aukera bat, usabiaga. Aukera hemen dauka. Lideraren denbora berean dago. Hori hor dago, eta objetiboki ala da. Baina bere erlojoren kontra luzaio begiratu dut gero, ez duela ikusi nahiko lukeen normalean, erlojoren kontra luzaioetan normalean, ez dut salbuespen bat edo gehien euski Espainiako bueltan egin zuen bat sekulako erlojoren kontra luzaioa. Salbuespen eurak endu eta beste guztietan, beste inguruan izan dituen favoritoen aldean oso iguerak tarteko direla behar bada gabezi hori zertxo behar disimulatuko du, baina uste dut alata guztiz. La enhorabuena para Joaquín Rodríguez. Sinisteak lanak ditu gero. Líder de la regularidad. Jasko bestu lertzen, nola litek alako abildadean lapagora, eta gero zer da ba. Gero ere pedalak emanez joan behar, no? Ez du unez joan behar, horrelako aldea izateko. Bien bitartean Jaun Andreok. Eusko Jaurlaritzak Basque Country Champion babesten duen saria entregatzeko momentua aldu zaigo. Hortxe, Eusko Jaurlaritzako giro zuzendaria Luis Berbaek gaztea. Santurtziko semea. Ordu Mallorta zain. Omar Frailek. Gran premio también para el Caja Rural Seguros RG. Aplauso para Omar Fraile. Hortxe Jaun Andreok, mendiko sari nagusiko maia. Eta hauek bihar gozatzeko eguna izango dute. Hau esailkapen nagusiak eta aztuta izan dituzte, hauek ez dute aparteko egin beharrik hemendik aurrera, gozatzea besterik etzaile geratzen, jendearen txaloa jaso. Nahiko sufritu dute, orain arte, helburu hori lortzeko. Orain gaur podiumean eta bihar errepidean gozatu behar dute. Eta gero berriz ere podiumean, Zulia Maieran. Azken etapa horretan gozatzeko aukera izango du. Enhorabuena, txalo! Armotxo, aurrera! Gurekin dugu orain Purito Rodríguez. Bueno, Purito, se esperaba una victoria tuya aquí. Bueno. Bueno, ¿cómo quedará la general? Tú en el mismo tiempo con Henao, a 7 segundos Yates, a 12 Quintana. ¿Cómo ves la crono de mañana? Bueno, pues muy abierta, ya veis, ¿no? 12 segundos con Quintana casi no es nada, con Yates tampoco. Henao, pienso que con el punto de forma que tiene seguramente hará una grandísima crono. Luego hay corredores como Scarponi, como Spilak, Zakarin, que están también muy cerca, incluso Joni Zagirre, que sabemos que en Crontarlog también va muy bien. Ya están un poquito más distantes, ¿no? Casi a 30 segundos, no lo sé si a lo mejor la crono de mañana da para tanto,
pero vamos, va a ser una crono muy complicada de coger, ¿no? Porque estamos en la duda de salir con la cabra o salir con bici normal. Es una crono bastante exigente. Después de las palizas que damos estos días, pues ya veremos, ¿no? Yo la verdad que confío en mí mismo porque me encuentro bastante bien, así que intentaré hacer una crono a tope para ver si por lo menos estar en el podium. ¿Te ves vestido de amarillo mañana en el podium? Será complicado, está claro que por muy bien que esté, pues lo mío no son las contrarrelojes, pero que ya te digo que para mí pues volver a estar otra vez brillando en el País Vasco con estas 2 etapas, estoy contentísimo y ahora pues como te he dicho, intentar luchar al máximo para estar lo más arriba posible. Gracias. Venga, a vosotros. Joaquín nagusian bigarren, badaki. Ez duela lan erreza, eguna mailatoriarekin bukatzen, berbaik gazteanen. Luis Berbekerentzat, puntu batez, azkenean, Gartikol muetako mailota loto sudarentzat izango da. Putu Jaun Andreu gaur ere, talde nagusian izuardo, zirkuituan Joaquin Egoza Herri oso zaiaga. Oso garbi. Joaquin janabildade handia eta argitasuna argia da. Zentzuduna eta gizon hitz egiten duena. Euskaldunik onena Jon Izagirre, 28 segundora. Ja. Bai, Jonek beralde dauka espezialitate hori ondo menderatzen duela. Hori dauka berean. Eta aurrera egingo. Aurreneko bosten barruan behar du. Ondo dela dia Jonek. Zuli bikainari da egiten Jon. Biharko profila. Esan ditzugu, gaur azken zatian izan duten ibilbide izango dutela. Bakarka egiteko ordea 18 kilometro eta 300 metroko saioa dute. 2 lagun saikapen nagusian denbora berean. 3. Simon Yates, 7 segundora. Ondoren Quintana, Itzulia Bilbotik atera horretik. Mundu guztiaren ahotan entzuten zen Nairo Quintana. 12 segundora dago. Ibilbide honetan. Izango dugu azken epaia, itzuliko azken etapa, bihar esan bezala, eta egunero bezala, zuzen izango gaituzue. Bihar Purito esan dugu Xabiaga, oraindik ez dakitela ze bizikleta hartu, edo errojupeko bizikleta, ohiko bizikleta. Ez dakite aldatuko duten ere tartean. Bihar garapenak eta ez dute lan erraza bihar. Oso eta mekanikariek. Oso. Bueno, guk lanak errazago izango ditugu eta hemen izango gaituzue, Jan Andreu ondo garela. Egunero bezala, Pascal ondoren, itzuliaren amaiera zuzen eskaintzeko. Gure aldetik besterik ez, etapa zoragarria bizi izan dugu, Landak irabazi du aian, eta bihar ikusiko dugu itzulia zeinek irabazten duen. Arratsaldeon Aiatik. Zer ondo? Horretatik bueltan eta oso ondo nago, eta ardini oso ondo nago, esan ganerako, eta oso ondo nago. Eta erakutsi genuen. Nik uste dut edozen moduz Purito Rodríguez gehiago aipatu dugula. Purito Rodríguez aipatu dugu, eta esan ditugu gainera zergatik egin ditugun bere aldeko aipu horiek. Purito Rodríguez normalean mendatetako edo altuerako konzentrazio egiten duenean oso ondo egokitzen den txirrendularia da prestaketa mota horretara, eta handik itzultzen denean, eta oroar, lasterketa gehienetan agertzen denean, maila oso honean egoten da. Horregatik, ez behar bada 2 etapa garaipen irabazi eta maila horretan, baina, aipatu genuen, Antiguan bertan ere, protagonista izan zitekela, eta nik uste dutan, bere maila eman zuela, eta geroztikako guztiak, ura berrestea ekarri dutela. Eta batzuk aipatu dituzu, Xabiaga, bestaldean azaldu zaizkigunak aipatu behar ditugu, esaterako Kiakowski, gehiago biliko zera uste genuen. Asko. Perot bera, gehiago izango zera uste genuen. Thibaut Pinot. Iazko referentzia genuen, iaz podiumean izan ziren bat azin bestea. Eta nazioarteko kriterionekoa, permen ura ere bai. Thibaut Pinot ere bai, aurrerago, biliko zera uste genuen. Baina, aipamen hau eginda, eta atzo biok aipatu genuen, mikrofonatik kanpo, gerora ala suertatu zelako elkarrizketa,
litekena dela nazioarteko kriterioak garai batean, orain dela 5, 10, 15 urte oso proba garrantzitsua zen eta maila handiko lasterketa zen. Eta azken urte hauetan uste dut zertxobait behera egin duela, eta bereziki aurten esango nuke. Ez baita kasu soilik Perodena eta Thibaut Pinorena. Baizik eta Fabio Felinek Gasteizen irabazi zuenean esan genuen, nazioarteko kriterioen erlojuaren kontrako saio irabazi zuen, eta mendatean amaitu zen etapan 5. postuan sailkatu zen. Eta gero Euskal Herriko itzulian ikusi dugun mendatetan asko sofritu duela, atzeratu egin dela, eta antzeratxu ibili dira Perot eta Pino, eta biak izan ziren aurren eta bigarren nazioarteko kriterioenean. Beraz, hango bi honenak pelotoi honetara ekarri, eta bi hoiek ez ezik han protagonista izandako beste gizon bat, hain ondo ibili eztenean, uste dut, nabarmena dela, Euskal Herriko itzuliak gaur egun duen maila, eta nazioartekoak duen mailak ez daukala zer ikusirik. Eta hori esan da, esango nuke, Frantziako lasterketak batez ere Frantziarrentzat geratu direla. Eta Frantziako lasterketa hundiak ere bai, nazioarteko kriterioa, ez da World Europa baina Paris Niza hor daukagu, eta aldiz, jendeak Italiako egutegia lehenetsi du, edo ari da lehenesten azken bolada honetan. Blankidiok. 4 minutura pelotoia, Alfonso Arroyo aurrera. Aipatu duzu lehen Purito Rodríguez eta Aiako horma eta bera favoritoa aipatu dugu. Eta jende asko nahi izango du, ze garapen erabiliko duen gaur. Zumarragan gogoratu 28 erabilizuela, eta gaurko 28 erabiliko du Puritok. Berdintxua da, Berdintxua da. Esan nahi dute, platerako hortz bat ez da ia zertxore antzematen. Aurrean 28 edo 29 eraman, oso berdintxua da, asko zer alde handiagoa dago, koroan 28, 29 edo 27koa jarri, beraz, nonbait han gehitxo iruditu zaio eta puntu erditxo hori, askotan izaten daba zapatiletan ere, 43 edo 43 erdi, ez da alde handirik izaten, baina zertxoa ipai, horixe da, ez da hor, 28 edo 29 jarri aurrean, alde handirik ez da, ia bat ere ez esango gara. Mendibizekretako garapenak eraberiko dituzte gaur ere, Zumarrako etapan bezala gehienek, egintza lasterketa lehiatzen ari direnek, aia aurreneko 2008an sartu zuten Euskal Herriko itzulian, aian Alberto Contador izan zen lasterketa buruan, berak irabazitzen gero itzulia, eta 2010an Joaquín Rodríguez izan zen lasterketa buruan, eta 2010ko itzulia Chris Horner esatu batuarrak irabazi zuen. Urrakiko mendate pankatan pelotoia. 4 minutura pelotoia. Pelotoian gaur 125 lagun abiatu dira. Bi baja izan ditu 5. etapa honek, Ibar Kuntzaga enparantzan, jendez lepo egon den Kuntzaga enparantzan eta Usabeaga. Zeroi pentsatu beharra dago? Baizu. Espaldian, baina komentatu izan dugu irteran, zein arazo den gaur egun batetik lan egin behar duen zindean nintzat, eta uste dut, ikustak bertatik ikustera biltzenen jendearen ere, ernea garri samarra dela. Ordu bata eta laurdenetan irtera, eta ordu bata jo arte, ara ez da inortxo ere azaldu. Jendean ordu eta gehiago zain, esaten dugun bezala, kukuei begira, zerle pentsatu behar dago, egia da, euria goian beheran ari duenean eta hori ulertzekoa da, baina... Baina orduan ere ez da jenderik izaten zain. Ez horrela bintzat. Hor, behar bada, txirrendulariekin hitz egin da, txirrendulariek badituzte lurralde beraien elkarteak, nazioarteko elkarte bat ere badago, eta segurazki txirrendulariekin adostuta, behar bada ez litzateke oso ideia okerra izango, niri egoki iruditzen zait behintzat, epe bat jartzea gutxienez jendeak ikus ditzan edo gertutasun bat erakus dezaten. Garai batean oso gertukoa egiten zen txirrendularitza, eta badire urte batzuk bate baino gehiago esan dutena, gaur egungo aldaketak, modernizazioak eta azpiegituren hobetzeak txirrendulariak aldendu egin dituela jendetik. Lehen, autoetan ibiltzen ziren txirrendulari guztiak. Eta auto batean 5 lagun sartuta, gura leku gogoikarria da, luz egoteko, eta danak atera egiten ziren, eta horregatik kalean egoten ziren, eta jende artean zalen gandik gertu. Gaur egun azpiegiturak askoz ere hobeak dira. Autobusetan,
haize egokitua daukate, behar bezalako baldintza dituzte lasai egoteko, luze zabaletzan dare bai, masaje hartu nahi bautere bai, kafetxoare antxe daukate, garaipena aurren egotea. Beraz, uste dut 4 minutuko langa horretan. Ikusi egin beharko da zenbat kilometro egiten dituzten, baina kilometro dezente egiten baldin badute, erne. Itzuliko azken aurreko etaparekin gara zuzenean, laster jarraituko dugu aurre zira artintza tartetxo bat egingo dugu. Eguneko 4. mendatean, urrakin gora, 3 bat kilometro gaten zaizki. Urrakiko mendate pankartako. Montaguti, Agedierreko gizona, Agedierre irurekin da eguneko iesaldian. Tim Wellens gaztea, eta hau da saikapen nagusian, ondoen kokatua, Molar, 3 minutu eta 22 segundora dago, Kokizeko frantziaran, Mikel Landa astanakoa. Gustora dago, Fermin, gustora dago Molar. Aixe dikoala ematen du eta salkapenak eta egoerak eskaintzen dion baldintza kontutan hartzak, gustora dago. Bueno, zartzen ezala, maiatoria, minuetan. Gero ez izango. Eta Sky pelote buruan, horatu Sky eta Katusha ordezkalirik gabe direla, 31 laguneko taldean. Eta normala da ordezkaririk ez izatea. Beraiek kontrola nahi nion egitekotan pelotoian egin behar dute. Beraz, hori itzuli handietan ere askotan ikusten dugu, benetako liderra duen taldeak, bere taldekide guztiek inguruan nahi izaten ditu edozein gauzak gertatuta ere. Eta gainera, naiz eta Movistarrek esate baterako ordezkari pade bat aurrera bidali dituen, ez dira kezkagarriak ez Enaorentzat, ez Purito Rodriguezentzat, beraz iesaldian norbait sartzea, ez da inoiz kaltetan izaten, baina horrek batzuetan zuzeneko aurkari ere ez di aparteko kalterik eragiten. Urraki orain urrena, orain 2 urte igo zuen, itzuliak errada izan zen azterketa buruan. 31 laguneko taldetxoa, Bizkontirekin eta Igor Antonekin Movistar Quintanarekin oso favorito zela abiatu zen Bilbotik eta ustekabean eta ikuskizunaren mesedetan pareko alerioak azaldu dira astean zehar Quintanaren aldamenean. Henao eta Joaquín Rodríguez. Nik uste dut Movistarri kukuako gerjo diola, eta Movistarri bakarrik ez guri ere bai. Gurea ez da hain harritzeko, esan nahi dut guk aurreikuspenak egiteko garaian erreferentzia batzuk ditugu, taldeetan beste batzuk dituzte, askozen ez zuzeneko informazioa eta zehatzagoa dutelako, objektiboagoa, eta horregatik da harritzekoa behar bada Movistarrek hasieratik erakutsi duen lanak gero izan duen saria. Oraindik ez da itzuli amaitu eta behar bada irabazi egingo dute, baina nik uste dut hasieratik Movistarrek egin duen lanak erakusten zuela nagusitasuna handiagoa izango zuela Nairo Quintanak, eta neuk halaxe uste nuen. Baina askotan esaten dugu, ustekabeak pozgarria direla, eta pozgarria da kasu honetan bestela Nairo Quintanarei egozten genion nagusitasun hori lehendabiziko egunetik edo mendate serioak agertu diren unetik erakutsi izan balu lasterketa hilda geldituko zen ikusminik gabe arlote xamarra eta horrelakorik zorionez ez daukagu. Bizi-bizirik dago, oraindik inork ez daki Euskal Herriko itzuli hau nork irabaziko duen. Batzuen alde egingo dute. Beste batzuek, beste bat ikusiko dute. Baina jakin, ez dago jakiterik nork irabaz dezake. Abantaila, 3 lagunen dute besteekiko. Henao, Purito eta Quintana denbora berean daude, gero Eskarponi dago 7 segundora, gero 6 lagunez osatutako taldetxo bat, 10 segundora taldetxo horretan, Molema, Zakarin, Van Garderen, Jon Izagirre Euskaldunik onena, Simon Yates eta Simon Espilak. Eta ustekabekoak asko dira Fermin esango nuke. Euskal Herriko itzuli honetan, esango nuke ez Euskal Herriko itzulien bakarrik, baizik eta urte osoan itzuli batean izan den ustekabeko kopururik handiena ari garela ikusten. Nere ustez, eta zintzo hitz egin da, Henao, liderra, maila honetan ibiliko zenik ez den uste. Bera ona dela badakigu, baina itzulia modu honetan irabazteko moduan egungo zitekenik nik ez den uste. Mikele Eskarponi hain ondo ibiliko zenik ez den uste, orain arte ez zuelako ezer erakutsi. Iraganean bai, maila honeko gizona da eta hau giroa balitz hor ikusiko genukeen esate baterako, baina Euskal Herriko itzulian ez. Zer esanik ez, Ilnur Zakari. Eta erne gizon honek behar bada ustekabeko ondi eman lezake eta badakit orain urte batzuk egin behar dela atzera, baina juniorretan eta 23 urte zazpikoetan
erlojuaren kontrako saioetan sekulakoak egiten zituen. Eta orain dela 2 urte Errusiako erlojuaren kontrako txapelduna izan zen. Beraz, atzo, Arratengoera, ena ondo ibili bazen, etzen okorrago ibili Ilnur Zakari. Eta erlojuaren kontrako ezaugarri hori baldin badu, erne gizon horrek edozein gauza egin dezake eta uste dut, ustekabeikorik handienako horiek direla, eta orain arte, itzal txamarrean egon den arren, TJ Van Garderen eta Jon Izagirre gaur hemen ze emaitza duten kontutan oraingoz hartu gabe, uste dut aintzat hartu beharreko gizona direla biharko erlojuaren kontrako saioari begira. Gaur uste dut hori bai Van Garderenek eta behar bada Jon Izagirrek ere atzerapen txiki bat izan dezaketela. Baina ez akaso erlojuaren kontrako saioan guztiz jokoz kanpo gelditzeko adineko atzerapen. Joaquín Rodríguez, ez zaipatu zabiaga. Eta Joaquín Rodríguez, zalantza zen, ez daikenekien zertarako gai izango zen, eta uneko goltalde baten utzi beharren izan zen, gaixatuta. Azken orduan sartu zuen itzulia bere egutegian, eta gaur Marino Lejarretarekin kontutan, Eibarko irteran, eta Joaquinen gaia atera da, eta Marino aitortu dit. Joaquinekin egon zela bilotik abiatu horretik, eta amistade eta aldean egon ziren sakona daukate elkarrekin eta ala, esan mentzio oso ondo nago Marino jakin egin zen zer modu zen Joaquin bere geldialdiaren ondoren egindako konzentrazio horren ibiltzen direnak. Ibilbidea, beraientzat ez da egokia, baina besteentzat ere ez. Beraz uste dut oso gizon seguruak izanik eta gaur atzerapen handirik izaten ez baldin badute, Jon Izagirrek inoiz lortu duen posturik onena lor lezakela Euskal Herriko itzulia. 31 laguneko taldea lasterketa buruan Katuxa eta Eskai izan ezik gainerakoak gutxienez ordezkari batekin eta hor Euskaldunak esan dizuegu Amets, Fraile, Anton eta Landa dira 31 lagun asko dira errenta ia 4 minutuko adune honetan iesaldia jodezagun errepidera hor behar du Alfonso Arroyo lankideak. Alfonso, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi, horrela da 31 gizon lasterketa buruan, Urrakin gora da lasterketa. Zalaparta izan dugu hasieratik, kosta da iesaldia egitea, denik Amets Urtaratik Belens aurrera jo dute, gero 17 gizon gainatu zaizkie, azkenean 31ko iesaldia osatu dute, tartean azkenak 3 gizon sartu ditu, Movistarrek beste 2, 5 Saxo beste 2 eta Skaik ez du bat ere sartu eta tartean Soren zen eta Pires, eta gurekin da Patxi Bila, 5 Saxoko zuzenaria, bueno, arratzaldeo Patxi. Arratzaldeo, bai. Bueno, 2 gizon sartu dituzue iesaldian, ia 4 minutuko errenta. Bai, bueno, hori zen gaur eguneko, gaur goizeko, bueno, taktika edo, alik eta jende gehien sartzea iesaldian, bagenekin eurenik iesaldi zabala ingozela, eta bueno, sortu dugu bai Bruno eta bai Frisanker, 30 lagun dire, eta bertan, bueno, iesalditan ederki mugitzen den jende hauni ez, bueno, dago Mikel Landa 5 minutura, eroton ere bai Martin hor dago zagola oso urrutxi, eta nik uste da, bueno, Eskaiek horrela utziko baitula, 4 minuturen bueltan, eta bueno, aurrera ikusiko dugu, ez? Eta zui dagokienean, Maikarekin, uste baino hobeto dabile poloniarra? Bai, bueno, aurten bai Paris izan eta bai eten ibili bueno, uste ginonen mailan, baina guain, bueno, atzerare bere maila berraskuratzen ari da, eta berez, ondela 2 egun ederki biletzen, atzo aldiz gaizan ondo, eta bueno, aber gaur aiako elmugu hartan abertzen mozarrotzen den. Polita dago itzulia? Bai, polita dago, beti bezala aitzaiatua, gaur, bueno, aitzirekia, bai, eta bueno, ikusten dugu nola, bueno, iesaldia hor aurrean dago, gero atzian alkapen orokorreko jendia, eta bai, polita, beti bezala ez gainera urtean eguraldiak ederki laguntzen du, eta nik dut ikuskizun zoragarria. Eskerrik asko, Patxi. Zuei. Patxi berak ere ondo ezagutzen du, aiako mandatzarra 2008ko itzulian, Patxi Bila hemen ibili zen, gurekin batera aurreneko sartu zutenean, aldaparen zailtasunak bertatik bertara ezagutzen, bera eta Juan Magarate izan ziren egun hartan. Guretzat, igoera egin zutenak. 31 lagun iesaldian, jende asko, saikapen nagusiai dagokionez, gogoratu Molar, Kofiseko Molar da aurreratuen nahi 4 minutura dago, urrena berriz Mikel Landa gatzo galdu zuen denbora, Astana, Mikel Landarekin gaur lasterketa buruan, Astanak beste 2 ere badaramatza, Añoli,
Ordu Añoli eta Tara Amae, estoniarra ere, iesaldia harrapatuta gaur. Slakter eta Danielson lasterketa buruan dira, kanonbei Garmineko Tondainesen honen bestez, bigarren egunez jarraian, Toni Martin bezalaxe, eguneko iesaldia harrapatuta, Kajarurale erreak esan dugu, Amets eta Fraile, eta hirugarren batere badu Kajaruralek, Antonio Molina, Horikak Inpeidu, Movistarrek, Igor Anton eta Giovanni Visconti, Jame Reichenbach, Inkov Saxok, Patxi Bilak, esan bezala Pires eta Sorensen daramatza, Loto Jumbok Van der Lichtke, Toni Martinez gainera, Etix Quick Stepek, De la Cruz sartu du iesaldian, Etixek gaur bi baja izan ditu, Mersman eta Carlos Verona ez dira gaur abiatu, Loto Sudalek bestalde, Tim Belens, Galopan, eta Berbaek egaztea ditu gaur lasterketa buruan, Lamprek, Bono, Agebierrek, hiru gizon eta tartean harritzeko bada ere, Carlos Alberto Betancourt, gaur lasterketa buruan da kolombiarra. Betancourt, Montaguti, eta Xerel daramatza, talde frantziarrak. Bagot, Roseto eta Molar, beste talde frantziarrak, Kofidisek, Roan Deniz, DMZek, Arredondo eta Loan Didier, Trekek, eta 31garrena, Kontida, bueno, eta beste Lanprekoa, eta pelotoi buruan Eskai. Oraintxe dira lan erdietan, urrakin gora doa itzuliko azken aurreko etapa, helmugarako 80 kilometro, goratu gorko etapak edun da 55 dituela, atxedenik ez dutela izango, urraki, Urnaberiz, Alkiza, eta gero sartuko dira hemen, haia inguruko ibilbide honetan, 3 aldiz, igo behar dute, Maldatzarra bitan, goratu bigarrenaren amaieran, helmua pankartarekin topo ingo dutela, bete-betean. 4 minutura doa errenta, beno, hortxe izango da langa, Usabiaga hortik gora erne. Edozen moduz uste dut gaur etapa berean bi joko ikusgen itzazkeela. Alde batetik etapa garaipenaren zeren aurrean garailea egon liteke, maila honeko txirrendulariak dira eta beste kilometro puska batean, 4 minutuko tarte horri eusten badima diote kontuz, atzean lanen ari direnak ere nekatu egingo dirilako, gaur kontrolana ezartzeko oso hilbide gaiztoa da, izugarri nekatzen den horietakoa, baina kontua da, salkapen nagusian beti ere, Ena hori, Quintanari, Purito Rodriguezi eta ondo dauden gizonei halako enbarazurik edo bakoitzak duen postuari espadima diote inolako urraturik egiten litekena da eta solasaldi lasaian egoteko baldintza guztiak dauzkate. Beraz, azken ordurarte ez dira irteten eta horrengatik jendearen gandik zertxoeit urrundu egin dira. Hor behar bada orekatxoren bat topatu genezake txirrendulariek behar dituzten beharrak eta zaleek nahi dituzten nahiak neurri batean uztartzeko. Ez da kontua zirkoko animaliak balira bezala txirrendulariak beti besteren menera egotea, baina zertxo baitu uztartu daiteke azken batean ziklismoak zalearen premiere badauka eta biztan da, zaleak ziklistak gertu sentitzearen ere bai. Hor, ahal izan ezkero, gutxienez hitzegin egin beharko litzateke horrelakorik gerta ez daren. Aztertu beharreko gaietako bat iruditzen zait bestela txirrendularitzatik zaleak ere urrundu egingo dira, eta hoi ere ez dut uste hona litzatekenik. Beno, aldapa behera, Tolosara bidean, Goiat, Bidani, gero Bentaundi eta Bentaunditik Tolosara. Bidani hortxe dago, errezide alderako bide gurutzea. Eskuinera, kasu honetan ezkerrera txirrendulariak etorri diren zentzuen ezkerrera hartu ezkero, berriro Azpeitiara joateko bidea dago, errezildik behera haitxita. Eta orain hartu duten errepidea, Bidaniako zuzengunea, Albizturtik behera, Tolosara. Eta aurreko egunetan Euskal Herriko itzulia pasaden ibilbidean herri aipu batzuk egin ditugu, halako lekutan halako txirrendulari profesional edo horrelakoak, Albizturti pasatzen direnean, bat gogorak herri beharko dugu.
Bai, eta orain gainera pelotoitik kanpora dabilena. Pelotoitik edo karabanatik kanpora bintzak. Valentin Dorronsoro urteak egin baititu. Valentin Dorronsoro alzturdarrak. Ziklismoaren bueltan, azken urteak konta horren aldamenean. Eta beno, pasadiren inguru horretan, orain Iñaki Etxeberria bizi da. Ona. Mekanikaria, Oiartzuarra. Gok saxoko mekanikaria. Oiartzen bizi da gaur egun. Valentinen honbait berak ez dakit, baina azia jarri zuen behintzat eta bi iloba badauzka bizikletan dabiltzenak eta Dorronsorotarrek oraingoz behintzat badute. Jarraipena. Oso bakutzitako bidean jarraipena. Etxe azkarra dute orain. Hau geizteko behar da, Usabiaga igotzeko baino. Bai, horixe, Ordizeko klasikoan igotzen dago eta Marinorentzat eta Neil Stephensentzat eta ez garai batean. Haientzat ez zuen zailtasun askori, baina beste askorentzat. Bidan eta mandu behi garai batean. Gaur egun altizketako zirkuitoan egiten ditu Ordizeko klasikoak. Eta gero iaz gaintzako jartu zuten. Ja, gure izan zen ekartzen. Azkenerako gaintzako. Hau egia behan dira, albizte urtikan behera. Uste dut reinta arama edela hau. Metro batzuk hartuta eta aldaparik handienak aurki jetxiko ditu. Bai, tranquidiok. Horrela. Gurekin José Luis Arrieta, Movistarreko zuzendaria. Bueno, José Luis, la primera pregunta obligada. ¿Qué tal está el Nairo? Bien, sin problema. Ayer tuvo algún problema en los últimos metros, antes no pudo seguir el ataque de Nau. Sí, la verdad es que bueno, se atacó fuerte ahí Sergio. Y luego en la parte final, en la llegada, ¿no? Que él ya se la conocía de la vez anterior, pues ahí tuvo problema con la cadena y no pudo disputar la etapa. ¿Y para hoy? Bueno, a ver, de momento parece que la etapa va a estar cara con todo ese grupo que va adelante. Con todo el grupo que va adelante parece que la etapa estará cara, pero bueno, veremos aquí de aquí al final si se acelera esto y a ver cómo llegamos allí. Eskerrik asko, Geizenari garata. La pabera, pelotoia abiedura hundian orain. Atoko zuzeneko ez ginen oartu Usabiaga. Eta hori Joni Zaigerrek esan da jakin dugu. Nairo gatzoa katearekin eta arazak izan zutela azken metroetan eta ze bestela Jon bera ere, Jon bizkorra da, Bai. Jon bizkorra da. Bizkorra eta horrelako ailegaera bihurrietan maixua. Bai. Edo zen moduz, orain ez dut lehen baikortasun nuen guztia ezkortasun bihurtu nahi, baina Nairoren arazoa gehiago ikusten duenik katean baino gehiago enaok jozuenean gertatu zitzaionarekin. Saiatu zen, beratzetik joaten, eta hankaltxea behar izan zuen itoko ez pasen. Beraz, katearen atzo bitxikeri bat izan daiteke, gau segurazki katearen arazorik eta ez zitango amaieran, han arazo izan edo ez azken batean gertatu beharrekoa gertatu zen eta indar erakustaldiak eginda zeuden. Uste dut bere arazoa atzoko errepikatzen baldin bada, gaitasun eza edo inao adina ez izatea gehiago izango dela atzoko bitxikeri hori. Bentaundin lasterketa burua, 31 lagunez osatu da gaur eguneko iesaldia Ekapen nagusiari dagokionez 3 minutu eta 32 dago, 31 laguneko talde horretan doan aurreratuena Molar, Kofinseko Molar. Kofinsek 3 sartu ditu. Astana Irurekin da, Añolirekin, Aramaerekin eta Mikel Landarekin, Astana Eskarponirekin ari da lehiatzen sailkapen nagusia. Mikel Eskarponi, gutxitan izan da itzulian, behin aurreneko 10etan amaitu da Euskal Herriko itzulia italiarra, aurten oso lasterketa polita ari da egiten, Eskarponi. Jaun Andreok, arratsaldeon, ongi etorri, itzuliak azken aurreko etapa du, itzulia aian da, aurtengo itzuliaren azken geltokia da aia, gaur eta bihar hemen izango da, Euskal Herriko itzulia,
gaur lineako azken etapa esan bezala, eta bihar bakarkako saioa dute. Gaur 155 kilometroko etapa ari dira egiten, oso etapa aldapatsua, goraberatsua. Sailkapen nagusian gauzak estu daude, sailkapen nagusian Zumarrako Antiguako igoera ezkeroztik 3 lagun dauzkagu denbora berean, eta 3 horiek hor jarraitzen dute. Henao buru dutela, Henao, Joaquin Rodríguez eta Nairo Quintana denbora berean dauzkagu. Atzo Arraten amaitu zen etapa, oso etapa maila polita izan genuen. Atzo Arraten Henaok estu hartu zituen bere areriorik gertukoenak, Quintana eta Joaquin Rodríguez, baina azkenerako Jon Izagirrek egindako lanari esker, gauzak bestera batera amaitu ziren, Movistarren eta Katusaren zorionerako, eta, Henaok gaur izango du azken aukera, ibilbidea badago, Joaquin Rodríguezek berak ere esan liteke gaur izango duela azken aukera, errojoaren kontra errentxamar ibiltzen baita Kataluniarra, eta Quintanak ez dakigu zer izango duen, atzo Quintana justu xamar ibili zen. Azken aurreko etapa honetan, gauzak estu, azken aurreko etapa honetako zuzeneko irudiak eskaina horretik, atzokoak gogoratuko ditugu, atzo eguneko iesaldian, Pello Bilbao izbili zen, besteak beste, iesaldi aurrutien eramantzuten Toni Martin eta Tom Danielson izan ziren, eta esan behar dizugu, Toni Martin aipatuta, gaur ere aipatu beharrean garela, 31 laguneko iesaldia baitugu, eta Toni Martin Alemaniarra gaur ere lasterketa buruan da. 31 lagun esan bezala aurrean, Euskaldunak 4 dira, Euskaldunak Movistarrek Igor Anton du, Astanak Mikel Landatzo atzerapen izan zuen, Murgiarrak eta Caja Ruralek hor ditu, Fraile eta Amets Txorroka, Mendia eta Tarteko Helmugak Caja Ruralenak dira, eta horiek defendatzera atera dira, bata zein bestea, eta ari dira helburua lortzen orain arteko mendateetan, biak izan baitira lasterketa buruan. Itziar pasa dute, ondoren Kalbario, Garate ere bai, eta hurrengo mendatea Urraki izango da. Xabier Sabiaga, arratsaldeon ongi etorri. Ederra da, arratsaldeon perme. 31 laguneko iesaldia, Eskaik eta Katusak ordezkaririk ez, gainerakoek gutxienez ordezkari bat bai, sailkapen nagusian ez dugu esan, baina Molar da aurreratuena, 3 minututik gorako atzerapen aurkako fidisekoak. Eta dena ikusteko eta irrikaz, aiako maldatzar honek bere bi igoera horiekin zenolako diferentziak egiten baldin baditu, helmuga honetan. Diferentzia hondirik ikustea zaila izango da, orain arte ikusi dugu Euskal Herriko itzuliak izan dituen mendate labur eta piko, eta luzeagoetan ere tarte oso txikiak izan direla. Edozen moduz nik uste dut behin eta berriro berretsi duela Sergio Luis Henaok bera dela gizonek indartsuena, horren adibiderik garbiena atzokoa izan zen, eta indartsuena bere baldin bada gaur gizonek indartsuenentzako lekua da, beraz tarterik izatekotan, zeren biharko erlojuaren kontrako saioaren zai inork ezin du egon, espezialista denak hain indartsu ez dagoelako, indartsu da dena hain espezialista ez delako, beraz uste dut Sergio Luis Henao edota Purito Rodríguez, bi favorito nagusiek gaurkorako hoiek dira, abildatua duen edonork egin beharko luke saiakera gaur hemen aia. Hemen gaur aian ikuskizuna handia dago, profila erakutsiko dizuegu 155 kilometroko etapa, esan dizuegu etapa menditxo aldapa izango dute ibilbide guztian. Aiako maldatzarra, 2008an ezagutu genuen aiako maldatzarra bitan igo behar dute, Zalaparte izango da, Zalaparte eta ikuskizuna, bestatik bertara jende asko jarraituko du, eta zuek etxetik jarraitzeko modu izango dute, zuzen izango baikara, etapa amaitu bitartean. Sabiaga Antiguako horreneko igoeran ikusi ezkenuen irudirik. Ez du ikusiko, Fermin. Antolakuntzak neurriak hartu ditu eta ondo esitua dago, sokak ere jarrita daude, beraz benetan uste dut, kasu honetan, lehendabiziko egunean, antolakuntzari kritika egin genion gaur goraipamenak merezi dituzte. Esan bezala aurrenekoz 2008an igo zuen Euskal Herriko itzuliak aldapatzarra hau, eta bigarrenez 2011an. Eta gaur goizean, Joaquin Rodríguez galdetu diogu. Joaquin, gogoan handuzu, igoera, eta bertu egin, hau dit, gogoan, oso gogoan. Ni gauzak behin ikusita gogoan hartzen ditut, eta hilakoa atzo igo izan banu bezala xe daukaz, gogoan. Beraz, zer egin behar den, Sabiaga. Bai, eta sasoi honean dago gainera, bi etapa garaipen lortu ditu, berarentzat horrelako amaiera bortitz eta pikoak osonak dira, kontua da, bere antzeko pedal kolpearekin, edo are indartsuago dagoen aurkari bat izango duela, Henao horregatik iruditzen zain niri, gaur seguraski salkapen nagusiari begira behintzat, gehien bat, Henao eta Purito eta Henaoren arteko norgeia auka ikus genezakeela. 2010an Joaquin Rodríguez bere izan zen lasterketa buruan, 2010an gero etapa hori hona baitu zen,
Joaquin Rodríguez, irabazi zuen etapa, itzulia Kontadorren izan zen. Ea gaur, zein nagusitzen diren aldapatzar horretan batetik, eta gero helmuga bigarren igoeran izango dute, bigarren igoeraren amaieran izango dute. Hemen, esan bezala, itzulia dago jokoan gaur eta bihar bakarkako lana dute, gaur dute azken aukera honen bestez, talde babesean, taldearen laguntzarekin egiteko, atzoko ikaragarria Jon Izagirrek egin zuen, atzo Arrateko igoera horretan jendea zabalik utzi zuen ormaizteiko anaietan gazteenak, Euskaldunik onena dugu sailkapen nagusian, kontuan izan bihar erlojupeko saioa dagoela, eta Jon dabilen bezala ibilita Usaiaga, Erne Jonekin, ohorezko postu bikain bat lor dezakeelako. Inolako zalantzarik gabe, uste dut bere buruarengan konfiantza behar duela, segurtasunari behar du, zeren Jon Izagirre hor sailkapen nagusian ondo kokatuta duden artean, bera eta TJ Van Gardenen dira erlojuaren kontra